es que se le cayeron. La que le dije yo. Sí. Guipúzcoa.
ahí tiene que haber de pie, ¿no? Todos vamos sentados, él de pie. Después de las monjas y después de todas las el trabajo que hacen las Después sentar Pamela realmente. pues sí, menos mal que te tiene como te tiene. Oye, tú, Alex, que te pones las cosas que Solo hay dos. Ah, vale, solo San Juanito. Ay, Conturaduna. Ya. Te está saludando, o sea, te está saludando. No, cuando se le ha dado cuenta, pues que ya se así, pues ya se le quitó otra vez. Espera, lo voy a guardar. Sí, ¿Y después? Bost, lau, Kaixo egunon, gaur Hondarribin gaude, Hondarribin zertan Gipuzkoako traineru txapelketa jokoan dugu. Jada veteranoak bertan izan ditugu, beren txapelketa egin dute, ondoren emakumezkoenak izango ditugu eta bukatzeko gizonezkoenak. Eta veteranotan irabazlea Badok 13 izan da, egindako denbora 10, 56, 87. Bigarrena saikatu dena, Fortuna, 11.06 18, 11.10 hirugarren postuan Ilunbe eta Zumaia, laugarren postuan 11.18 Badokeko bere bandera jaso duten Gipuzkoako txapeldunak ditugu, aurten 2024 urte honetan, eta ondoren genion bezala 11-etatik aurrera emakumezkoak txapelketa izango dugu. Eta gaurkoan ere gurekin bere hausnarketak egiteko eta zertxo baiti ikasteko Itziar Olasagasti, Orioko arraulari izandakoa, eta hemen gurekin duguna. Egunon, Itziar? Bai, egunon denoi. Bueno, hemen txegaude, Gipuzkoako traineru txapelketan, ofizialki gaur hasten da traineru txapelketa, trainerun denbora aldio bezan da, guain arte, estropa gutxi izan ditugu, eta, hasiera baten favorito eta zitzegin eta nola zitzegin eta ez ikusi arte, ez dakit bustitzeko aukera izango denik. Bai, beno zaila izango da bai, neguko test estropada batzuk bai jarraitu ditugu, gero aurreko asteburu mutrikun izan zian traineroa, baina gizonezkoa bakarrik, eta emakumezkoentzako, San Pedroko
test estropadatik, ba, bueno, lehenengoa izango da, bai, ekaina ba, txapelketaz betetako hilabetea eta ekaina maiera erdialdera, ba, ja, bai, eteliga eta euskotreniga hasiko dira, eta, bueno, pozgarria baita ere, ba, 10 emakumezko traineru eta 10 gizonezko, ba, bueno, berdintasunaren bidean, ba, bueno, kantidade aldetik behintzat, 10 eta 10. Hala den, hala den. Bueno, gaur Hondarribin gaude. Hondarribiko estropada eremu hontan, betiko estropada eremua, iparreko haizea, goruntz jongo gana, Mariare goruntz, bueno, kalen historia betikoa, zeintzu ona, txarra, erdipurdikoa. Bai, bueno, marea gora eguardiko ordu bitan da, eta aukeran iparraizea dago momentu honetan, pixkat igual aldatzen jongo da goiza aurrera doan bezala. Eta, bueno, ba, portuan entzuten zirenak, ba, inorketzuela lehenengo kalea nahi. Aukeran erdikoa edo 3garrena, baina, bueno, estropadak aurrera dijoazen bezala, ba, bueno, ikusiko dugu, ea lehorreko zurrumurruak benetakoa diren edo ez. Ba, betianik izan da, ez da, hemen Hondarribin lehenengo kalea inorketzula nahi, nik ezagite Bidaso ibaiaren delako, edo baita ere ba, askotan gertatzen oiden hemen. Paraldetikan ontzi batzuk gertatzen diala, beraien eskursio egitea, eta, bueno, ba, lehen kale horri ba, olatu batzuk beraiek eragindako olatuak eta ez itsasoak eragindako olatuak gertatzen diala, eta holako historik. Ba, egia da, ba, bueno, lehenengo kale hau, ba, bueno, ibai alderantz gertuen dagoena dela, eta, bueno, ba, beti ibai aldera eta, bueno, endai aldera begira, ba, hor dagoena ba, ontzi gehiago ibiltzen direnak. Baina, bueno, eta veteranoen txandan, bai ikusi dugu, ba, bueno, itxaso ez dago zakarra, baina ba, bagatxo badaude, salto batzuk egin dituzte ba, veteranoek, eta, bueno, emakumezkoak ere ikusten ditugu badenak aurrek aldean, ba, bueno, zea jarrita. Espainatxoa esaten zaiona, edo bai, babes txikia. Bueno, ba, 3 txanda izango ditugu, emakumezkoen txapreketan, eta lehenengo txanda partua hartuko dituzten bi ontziak, pixkanaka, gerturatzen hasia dira, irtera puntu honta. 3. kaletik Hernani eta 4. kaletik San Juan. Bejoien dola, San Juani berri ore uretan ikustea trainerua. Bai, pozgarria da, bueno, beste traineru berri zitzuli dena, uretan. Eta, bueno, Hernanik iaz ere ba, egin zuen apustuarekin, ba, bueno, pixkanaka hor, ez da, hobetzeko asmoz. Eta, bueno, ba, hor ikusten ditugu bi traineruak, bai, eta esan baita ere, ba, bueno, bi traineruak kamaratxoa daramatela. Bueno, Gipuzkoako federazioak aurten, ba, txapelketa hau emateko egiten duen esfortzu horretan, ba, bueno, pixkanaka, ba, hobetzen goazela. Hala da. Bueno, ba, bi lemazaina, jada, estatxa eskuetan dutelarik, noiz lehorreko epaileak hor da, bandera txoria, argi, aste arbaida, Gipuzkoako emakumeen txapelketa, hasia da, Gipuzkoako emakumezkoen txapelketa, ikus ezagun hasiera hontan, Hernani 3. kaletik, San Juan 4. kaletik, eta 20 segundua, pasatzen dianean, baleko estropa izanen da, hor ditugu, hasieran, bueno, txokona, bi traineruak egin dutena, balekoa dugu ja, beraz, estropada, beraz, jokoan lehen txandao emakumezko txapelketa hontan. Eta guazen, ze untzian, ze arraularikin doaz, ba, Hernani aldetik ikusten dezuen bezala, Naia Peñagarikano dugu lemazaina, eta Etxabe, Pagola, Granado, Elosegi, Gomez, Garzia, horren dugu hoien dia, Arregi, Igarretegi, Estitzu Zabala, Eider Goikoetxea, eta Goiatz Area Biotarren izan ditugu hor ontzia. Bestalde, Pasaidon Ibaneko estapen, dugu ditugunen eskatuak barruan hauexek ditugu, lemazain lanetan Laida Balderrama, eta dana erkiz dugu Proele lanetan, eta ondoren atzetik aurrea, Aizea Lekuona, Amaritu Lopetegi, Janire Goñi, Aizea Jauregi, Elaia Arruti, Alaitz Urtiz Berea, Naroa Prieto, Laia Gereño, Aiora Kalbo, Magi Gereño, Katia Irazu eta Izar Aramburu. Hau eseken ditugu, beraz, arraunian ditugun neskatuak, eta hasiera hontan minutu eta terdiko estropa badugu, nore ikusten dituzu Itziar? Bai, bueno, Hernani zertxo baita aurretik, bai, irteeran ere nik uste lehenengo paladan asmatu dula, eta hor tartetxo atera iola, eta irteeran, ba, bueno,
asentatu eta bueno, egia da, trainerietan ere Hernanikoak oso ondo ibili dira bati bat juvenil mailan, eta bueno, talde oso gaztea izan arren, hori, San Juanek saltotxo gehiago egin ditu, baina bueno, orain ja lehen luzaren erdialdera iristen ari dian bezala, bueno, biak nahiko parekatuta doaz. Nahiko parekatuta bio ontziak eta orain haizeak kontra dutelarik, arraunean egiteko ere, arazo gehiago izan dengo dituzte, bai, bi ontziak hor ikusi dugunen bezala, pixkanaka, ziaboga alderatzen gerturatzen hasia dira, eta, bueno, baga hori eta arazoak ere arraunean egiteko, bai batak eta bai bestea saltotxo batzuk ikusi baditu gitziar. Bai, haizea gainean ikustetu hain boladatxoa dola, zerbait indartxoago eta kanpora juten, bueno, luzea egingo zaie, 5 minutu baino gehiago, 6 buruan ibiliko direla nik esango nuke. Eta, bueno, hain ikusiko duk baita ere, bueno, ja itxasora ateratzen ari dian bezala, nola moldatzen dian, ez da? San Juanean ikustetu hain behin irteran kosteintzaiola arrankatzea, baina ja behin arraunketa hartu duen, bueno, ja bere bidea bilatu dula. Hala da, hor ja itxas zabalera hartatzea da, bi ontziak, eta erritmo aldetik ez da bixi, baizik eta, bueno, erritmo nahiko apala ematen du hemendikan damakitena bi ontziak, ikusia ze, bueno, arazoak izango dituzela ere, haizeangatik, eta hor dagoen trapaila pixka badu kanpo alde hortan, eta horrek ere bere arazoak izango dituzte arraunean egiteko. Bai, eta bueno, lehen estropada hauek kosta egiten da baita ere erritmo bixiak hartzea, gaina gorputza bainiko ditu gabe entrenamentutan bai, baina ja estropadan erritmo hori notatu egiten da faltan dagoela. Egia da, bueno, batelak eta traineriak egin dituztela, San Juanarok batelak, Hernaniarrek batelak eta traineriak, eta bueno, horko erritmo ere hor dutela. Traineroan, lehenengo estropadako urduritasunak eta barrekin, zerbait gehiago kostatzen. Halaxe da, zertxoa kostatzen da, eta matun donez San Juanek aurrea hartu diola estropadari, ziagoalako minutu bat luze, gelditzen da gutxi gora bera, eta nahiko bixi horre lehen postu horretan San Juan darrak ikusten ditugularik, eta bueno, aldea geroz eta gehiago ematen du handitzen daudela San Juan darrak Hernanekiko. Hor ziabogan ikusten dugu, ere bandera nola mugitzen dian, iparreko haizeak genionen bezala, marea goruntz, eta horrek ere bere eragina izango du. Guain ziaboga eman, eta haizea alde izango dutelarik. Minutu bat gutxi gara bera, hor ziabogarako. Bai, eta ikusten dugu, nahiz eta txukukol, itxasoak eragiten dien balantza, edo nola biltzan zanbuluka ontziak, biak. Hor ikusten du baita bai bi lebazainak eta nahiko txukune bi ontziek eramaten, bai Laida Baldarrama, San Juaneko lebazaina eta baita ere Naia Peña Gagarikano. Hor da 5 minutuko estropa dagoeneko, ziaboga nahiko gertu ikusten da, baina urrun aldi berean bai, Bai, eta bueno, haizeagia nahiko zuzen jotzen duela estropada ere mura, baina bueno, bide galtzeak eta nola, bai ikusi dugu veteranotan, bueno, hasieratik badokek 4. kale hortarikan bagorra aldera jodula. Ia 6. kalea junda gaina. Bai, eta bueno, orain adibidez, ikuste dugu San Juandarrak ez direla hainbeste baztertu. Hori betienik izan da Hondarrin, ez da, 4. kaletik da zena, bentsate hasiera horretan babor alde asko jotzen dutela, baina gaurko egoerari ez du ematen horrek abantaila asko emango duenik gaurkoan. Babesa pilatu nahi, eta bueno, txandak aurra dihoaztin bezala, danak aurreko informazioa biltzen, eta ea. Ea ba, ziaboako ja preste horren dugu, bere lemazainan naia bakratu Laida Baldarra San Juan darra, eta baita dana erkiz hor da txikia hartu nahian, ziagoa ematen San Juan, olagoaren kale hortatik, iska junitzaio, hor doa, San Juan denbora 6-12, San Juanek egin duen denbora, eta hor doa baitare Hernani ziaboga ematen, ja, Hernani 6-23. Denbora desente, eta iona San Juanek Hernani ziaboga ontan, eta ziaboga kostata, biontziak. Bai, nik uste askar giratu dira, baina behin ja gurutzatuta zeudenetikan beraien kalea bilatu nahien, eta beira hor ikuste du olatuakin zelanak, agian pixkat erdi aldera etorri nahizun margena zeukalako, baina
baina gurutzatu egin dira kaleak, Zeharo gurutzatua, esan dezakegu, bigarren kalera torri dela San Juaneko ontzia, laugarren kaletik bigarren kalera, hori ematen du behintzat, eta genien bezala 12 segundutako aldea, ziabogan, denbora desente izan dutena, eta, bueno, lehen kale horren bila, hoi zergatik, Bueno, marea gora dijoa, eta azkenen, bueno, ibai aldera, bueno, momentu honetan egia da nesken kasuan, mutilenekiko, bueno, ia ordu terdi, ia 2 orduko ezberdintasuna egongo dela mutilen azken txandakin konparatuta, eta bai, urak ere moitzen jungo diala. Bai. Ura moitzen dia, korrontea aldea harrapatu nahian. Eta nik ezakite hor aldea agian erranik murriztu du pixkat, alde hori 12 segundu lautrainuko alde hori une honetan ez dago, Ez du ematen mintzat. GPS-erik oraindik ez daukagu, baina, bueno, bai, nik uste bai saiatu dela San Juan erdien kaldera etortzen, bueno, olatuaren laguntzakin, baina hor zertxo bait jo nintzaiola, eta Hernanik, bueno, baliatu dula, zuzenean, zertxo bait gerturatzeko. Eta orain olatuak hartzen badituzte, nola moldatzen diren. Bueno, San Juanek ja errekuperatu du bere arraunketa, Guain zuzen dator, arazoak izan ditu, ziabogaman ondoren San Juanek, gurutzatu eginda, genionen bezala, laugarren kaletikan, ia bigarren kalera etorri da, eta hortikan dator, bigarren kale hortatikan, eta ematen du baita ere, bueno, Hernanik ere hor olatu txikin bat hartu dela, eta pixkat gerturatzen hasia dela, hor barruko kamaran ikusi ahal izan dugun bezala, Hernaniaren kamaran, eta arazoak, lemazainak, San Juaneko lemazainak hor bideratzeko. Arazoa ikusten da nola, izemateainoko indarra eskatzen dion taldeak ere, gogortzen duenean, baina, azkenean, apustu berria da tripulazionena, eta oraindik denboraldi hasieran gaude, baina ikusten dugu nola idan garela eutxita hor eskuarekin, da gero egia da, emakumezkoa arrauna oso goran gelditzen zaigula, gizonezkoa baina txikixagoa gehalako, eta indarra hor goran egiteko gehiago kostatzen dela. Eta zeinen bezala, beraentzako lehenengo estropa ofiziala izango traineru estropa ofiziala izanen da hau, lemazaientzako, eta bueno, kostata, baina hor dator. Hor daka bere traineroa xuxen karri nahian, eta olatuen bat obeste hartu nahian ikusten ditugularik San Juan darrak. Bigarren kale, hirugarren kale hortan ikusten ditugularik. Ia nahiko, bueno, bata bestean atzetikan datoz, iaia. Bai, Hernani San Juanen atzen sartu da, bere uera hori aprobetxatu nahian. Eta ikusi du eztia hainbeste etorri, bigarren kale alderan, ikuste hor ziabugatik ateatakon bai, berriro 3-laugarren kale alderantz datoz, Hala da, jurintzaio, trainerua lemazainari, San Juan darren lemazainari, baina ja bideratu eta hirugarren, laugarren kale hortatik sartuko bi traineruak, nahiz eta Ziabogaman eta ia bigarren kalea joan San Juan, oain ja bideratu du eta berriro gurutzatu du estropada eremu hori, eta bere kaletik, laugarren kale hortatikan datozti San Juan darrak, baga txikin bat hartu nahian, eta, bueno, aldea handitu nahian. Bai, eta, hain ikuste dugu, Hernanik bai hartu dula barru kaldera, baina San Juanek hor 3-laugarren kale alderontz jo dula, Hernanik bai joan da atzetik uera, baina orain atera egin da, eta erdi kaldera hartu du norabidea. Jada barruan dade, bi traineruak, 2 minutuko estropa gutxi gora bera buendikan gedin zaia, ez daude oso urruti, mugatik ez daude oso urrutik bi trainero hauek, eta aldean nabarmena da San Juanentzak, genion bezala, Ziabogan 12 segundu izan badira, momentu batean gerturatu izan da, oain olatu txiki bat hartzen duna San Juanek, estropa amaitzeko, eta pixkanaka alde hori handitzen ari da San Juaneko trainerua. Bai, eta, tartea zabaltzen, eta itxasoa, ikusi moitua dola, baina denborei erreparatuta, ez da erresa egongoan kanpon arraunerako, Ez, keba. Eta hemen, behintzat, baga txiki hori hartzen, eta pixkanaka handitzen doa. Alde hori, San Juaneko, aztaneko txampan sartzearen daude. San Juan darrak, beraientzako izango da txanda hau. Eta ikus ezau gero, denborak zer ematen duten, beste bi txanda izango ditugu ondoren, eta
bukatzear San Juanek azkeneko bukaerakinoko lana, hor da San Juan, ja San Juan, 11:53 denbora indu San Juanek, eta hori gure denborak, gero denbora ofizialak izango ditugu, 12 segundu zian ziabogan, guain zertxoak gehiago izango dira, mugan Hernaniarrak bukatzear, hor dator Hernani, ja Hernani, eta 19 segundu atera dizkio azkenean San Juanek Hernaniri 14 eta segidan izango ditu denbora ofiziala, baina erreztasunez, baizik eta bere lana eharki eginda, San Juan darrak irabazi dute lehen txanda betziar. Bai, irteran egia da, Hernanik irtera hobea egin dula, baina estropada aurrera zioan bezala, San Juanek lortu dula, aurrea hartzea, ziabogatik ateratako norabide aldaketatxo bat izan du, eta norabidea bilatu nahian kosta egin zaio, baina gero ondo amaitu du, eta Hernanik ere, horre, San Juan atzetikan jonda ere, arraunketa galdu gabe amaitu du, eta denbora aldi honetako lehenengo estropada izateko, ikuste ditugu taldeek oso ondo ideala lanen. Horretu denbora ofizialak, San Juanek egindako denbora 11:45 eta Hernaniek egindako denbora 12:14. Beraz, honen bestez, lehen txanda amaitu da, bigarren txanda 11:20 jokatuko da, minutu batzuk falta diago hendikan, tenaldi txiki bate egingo du, eta berriro bueltatuko gara hemendikan, hain zen ere, Hondarribitikan bigarren txandarekin. Ya tiene calle. ¿Y a casa? ¿Vamos? Y no escuchaba ni
No, a las 4. A las 4. ¿Cómo se dice? A mí no me salen las cuentas, llegas a las 3. ¿Cuántas a las 10? Bi minuto estropada hasteko eta ja trainera gerturatzen ari dire. Lehenengo kaletikan Ibaika, bigarren kaletikan Itxeko Ontzia Miren Garmendian agindutara, hirugarren kaletikan Zarautz eta laugarren kaletikan Zumaia. Está poniendo la cámara. Manda. Igual? Vale. Bueno, bigarren txandari hasiera emango zaio, ni batetik enbestera, Gipuzako txapeketa, traineru txapeketan gaude, eta pixkanaka, bigarren txanda ondako lau ontziak gerturatzen hasia dira. Lehen kaletik Ibaika izango dugu, bigarren kaletik Hondarribia, hirugarren kaletik Zarautz eta laugarren kaletik Zumaia. Lehenengo txandan, azkarrena San Juan izanen du, eta berak egindako denbora 11 minutu eta 53 segundutakoa izan da. Bigarren txanda hontan, Eusko Tren Ligako bi trenere ditugu, Ibaika eta Hondarribia, eta Ligako Zautza eta Zumaia. Hasiera baten, lehen eta bigarren kale hauek favoritotzat eman ditzazkegu bigarren txanda honetan. Ziar? Hasiera baten, pentsatzeko da, Eusko Tren Ligakoak, etekoak baino denbora hobea egingo dutela, baina, Zumaiak oso aurre denbora aldi ona egin du, trainerietan ere Gipuzkoako txapeldun gelditu izan zen, eta Zarautza, egia da iaz liga oso ondo amaitu zula, baina urten aldaketa askokin, jende aldaketa askokin, neguan, apaltxeago ibili dela, eta, niko gortxuna ikusteko, ete eta Euskotreneko taldeak, txanda berean, eta zemoz moldatzen dian, eta eguraldia ere, batzutan haizegola da ondixeagoak ematen du, gero ez, hemen ikuste ditugu baliza behaiek nola moitzen dian, bagakin, eta kanpo alde hortan, nola moldatzen dian, ez da? Hala da, lehenengo txandan, San Juanek irabazi duen txanda hortan ikusi ditugu, arazo bat obeste, bi traineruek, bai San Juanek eta baita Erranik, kanpo alde hortan haizeako jotzen du, eta arazoak ebai eta lemazainentzako ere lan asko egin behar izango dutenak ere gaurko egun hontan. Hor ditugu launtzia, hiru ia kokatuta eta laugarren kaletik Zumaia hor gerturatzen hasia dena, eta hemen lehenen kaletikan gertu duguna.
Ibaikako lemazaina den Emaili Erretegi jada bere eskutan du estatxa, baitare etxeko traineruko lemazaina Miren Garmendia Hondarribiko lemazaina ere, aldi berean Zarauztarra, ea pixkat aurreratu beharko du, bere traineru hori, hain zeren Naikari Osa du lemazain bezala, eta Amanen Jimenez ere jada estatxa eskuetan du, eta pixkanaka Zumaiarren ontzia ere kokatzen hasia dena. Lehen kalea biltzate jada kokatuta dago, bigarren kalea ere bai, eta Zumaiarrei kostatzen nahi zaie pixkat. Bai, behin estatxa edutxita zaudenen bai olatuak eta bai kasu honetan koronteak ere, haizeak ere bai atzerantz bultzatzen izu zaitu, eta hor, arraulariek ere lagundu egin behar patroiai hor zuzen mantentzen, eta ikusten dugu, Zumaiak soltatik dula estatxa, berriro ondo enfilatu nahian. Ibaikako ere ondo kokatu da, baina haizeakin ikuste dugu nola botatzen pixkatu lateral batea, Estribor alderuntz, eta hor zuzendu nahian arraularien laguntzakin. Hondarribia eta Zarautza mantentzen, baina Zumaia asko atzeratu da. Eta baina enfilatzen, pixkat aradatuko du eta bestentzat, lanak hor mantentzen. Hala da. Eta esan ezagun bi kamarak Ibaika eta Zumaiko trainerutan jango direla, txanda hontan, eta Zumaiarrak hor ikusten dugunen bezala irudietan pixkanaka gerturatzen hasia dira, beraien postura, beraien unera, irtera une hortara, eta hor da bere lemazaina ere estatxa hartu nahian. Eta Ibaika oker egin da ikusten dut, orain arazoak, bai, hor aurrekalari ikusten dugu, arrolaria laguntzen, lemazaini. Momentu honetan arazo badu, irtera emateko, arazo badu. Denak zuzentzen laguntzen, bai, nik uste soldatu egin du. Bai. Eta bain lehen kaletik Ibaika arazoa ditu, Zumaiarra jada kokatuta ditugu, Hondarritarrak bigarren kaletik bai, eta hirugarren kale hortatik Zarauztarrak ere bai. Beraz, arazoak Ibaikarentzat kokatuta zegoen, baina ezin eutxi estatxarri. Bai, eta ikusi dugu soltatu du momentu nola bota duen korronteak hemen Estribor alderuntz eta atzeruntz. Beraz, Ibaika Zumaiare orain mantentzen hor, ea aguantatzen duten, eta Ibaikak lehenengoan eutxi eta zuzenean jarraian hasteko aukera da. Justu, kamara mazkiten bi ontzi hauek, Bai, eta hor ikusten dugu Ibaikan, barruko kamaran ikusten zen nola zuten txantela jarrita, arraunari pixkat kaida emateko hor ikusten da gauza txuria, bai, nire horrenari ikusten zaio hor toletearen azpian plakatxo bat, toleta bat, pixkat inklinazioakin, arrauna ureta errexo iristen laguntzeko, bai. Betiko problemak emakumezkoak txikixiagoa izateagatik, nola aingoratik indarraiteak gehiago kostatzen da, lesionatzeko arrisko handiagoa, eta hor ikusten dira, toma hontan ondo ikusten da hor, txantel txuria, toleta azpian, inklinazioa ematen laguntzeko. Bueno, ez du bendikan ez da txartu, hartzear da, hartu da kaia. Ibaikako lehemazak, bai, ala Mateo, ez da hartu da duela, baina horrelatu beharko, ontzi hori. Arraunean ez engantzatzeko hor, orain bai. Ja. Esku bat, bestea, atzetik pasata, bandera txuria. Eta bandera txuria hemen lehorrean, epaiako harria. Hasia da emakumezkoen Gipuzkoako txapelketako bigarren txanda. Bixi atadia lau ontziak lehenen kaletik Ibaika, bigarren kaletik Onjarbi, hirugarren kaletik Zautza eta laugarren kaletik Zumaia. Hogei segundo jada, pasaia eta lehen kale hortatik Ibaika du arraunean eta genien bezala Maili Erretegi hain zen ere lemazain bezala, Maili Iriarte, Nerea Orena, Ane Aiestaran, Amaiur Garzia, June Galardi, Paula Amutxastegi, Leire Arrojeria, June Mikeo, Helene Telletxea, Nerean Deobarro, Uxue Rodríguez, Sofia Boskaral eta Nora Urbe arraunean ditugulari. Bigarren kale hortatikan Hondarribitarrak ditugu,
etxeko trainerua, bigarren kale hortatikan, eta bere lemazain lanetan, eserita, hor ikusten dugunen bezala, Hondarribitarren lemazaina Miren Garmendia, eta ontzi barruan joazen arrolariak hausetia, Maider Perez, Iraia Sarriegi, Iraia Barkatu Mendizabal, Ane Mendizabal, Julia Arkotxa, Irati Camarero, Desire Alonso, Katxali Negrete, Zuberoa Egurreola, Intza Fernández, Erika Badiola, Magi Olaskoaga, Naia Graziet eta Maider Peñalba. Hoi, bigarren kaletik, hirugarren kaletik doan untzia, eta ligako zarauzarrak ditugu, hirugarren kale hortatik, eta nahikari osaren gidapenean, hau esedia barruan doazen arrolariak, Eneritz Irueta Goiena, Magi Makazaga, Ane Makazaga, Irati Zubeldia, Irati Maiz, Iraide Martin, Saioa Makazaga, nahikari Artano, Libe Goñi, Oiane Landa, Udane Iraola, Ane Espurua eta Amaia Mantrola. Eta laugarren kale hortatik, Zumaitarrak, Telmo Deuneko neskatoak, Amane Jimenezekin doazala lemazain lanetan, Paula Bileia, Jule Egiguren, Magi Aramburu, Lierni Itxausti, Ainoa Segurola, Garazi Izagirre, Miren Garraztazu, Mirian Garagartza, Ane Beristain, Aitzane Urbieta, Elena Merino, Magi Izagirre eta Leire Ibarra. Hau ese ditugu arraulariak, eta hasier hontan zer da, kasu hori patzeko itziar? Bai, bueno, ikuste dugu Hondarribia nola baborralderantz joan dan, ez da erdiko kale horien bila, eta bueno, orain epailea asko gerturatu da, eta ez dakit bandera txuriren bat ateratzen ez ote zaio nahi, bai, orain ikusten dugu, Hondarribiari bandera txuria pixkat bere kalera gerturatzeko zautzen kalea, bigarrenetik erdialdeko bide hori hartu du, bueno, lehen aipatu dugun bezala korronte hori editatu nahian. Eta ematen du, laugarren kale hortatik, Zumaiarrak, esaten zen honen bezala, bueno, neguneko txukuna egiten ari diela, eta laugarren kale hortatik, sanitaike egian aurretik doazela? Bai, bueno, igual irudiak engainatu ditugu, baina bai, ez zertxo baita aurretik, edo, bueno, behintzat, bai ikusten dago, atzea ez dela gelditu, eta Hondarribiak, bueno, egin duen bide horrekin ere, bueno, hortxe jarraitzen dula. Eta Ibaika, irtera gustatu zaite, nola eman duen. Eta, nik uste, Zumaia zertxo baita aurretik, da gero Hondarribia eta Ibaika, eta Zarautz ere ez dagoela oso batzean. Ez, goratu ezagun, San Juanek egindako denbora ziabogan, 6 minutu eta 8 segundutakoa izan dela. Beraz, hemendikan gutxi gara bera, 2 minutu luzera, ziabogan izango ditugu 4 traineruak. Eta kanpoaldean ere, bueno, hor olatua badu eta arazoak, arraunean egiteko. Bai, eta Zumaiaren ikusten zertxo bait, bueno, Hondarribiak baborrea jogun bezala Zumaiak estrigorrea jodula, eta hor, zautzan oso gertu daudela bi traineruak. Eta ea orain, ziaboga ematerakoan, olatu handi horietan, bueno, ea biratzerakoan, bueno, olatu horrek gainea ez dien botatzen. Baiz, eta lehenengo txandan ikusi dugunen bezala, arazoak izan dituzte, egin bat San Juan darrak, zehar gurutzatu gai da, ziaboga eman eta segidan gurutzatu inda, eta eskerra, bueno, aldean nabarmena zaukala Hernanirekiko, eta ez diola ingo trabarik egin, baina bai, aldeak ezia hain nabarmenak, eta ikus dezagun irtera hortan zer nolako lana egiten duten bai batak eta baita bestea. Laugarren kale hortatik, Zumaiarrak ditugu printzipioz, bueno, lehen postu horretan, eta minutu bat luzera izango ditugu jada ziaboga ematen. Bai, Zumaia oso ondo hor, eta ja itxasoa atera dian hortan, bueno, nik uste bendajatxoa handitu indula, Eta baga ikuste dira, olatuan gora eta bera nola da biltzan. Arazoak hor ikusten dugunen bezala, lemazaina hor arazoak ditu hor traineru hor kontrolatzeko eta pixkate junitzaio, bai? Ba, haizea ere egongo da, haizeak ere asko botako du, eta hor une oro zuzentzen junberdezu, eta gaina, gora bera hortan, behinik eta zailago, Bai, estropa oso gogorra, lemazainentzako gaurko hau. Bai. Eta eragina izeten ari diela, bai arraunian eta baita ere, bueno, trainerua txukun eta zuzen eramateko. Bueno, ziabogarako ja nahiko gertu, lau ontziak eta laugarren kale hortatik, agian Zumaiarrak aurretik ikusten ditugulari, eta Ibaika lehen kale hortatikan atzeratu itzaigula.
Bai, itxasoa atera dian hortan, ja, baiatik kanporago atatzen hasi dian hortan, nik uste Zumaiak aurre hartu dula, eta Ibaika zertxoa aitatzera gelditu dela, horrek esan nahi du, ba, bueno, 3 eta 4 kale hortatikan ere Argi. ondo doazela, Argi, Zumaiarrak Bai, ja. segidan ziaboga ematea. Hor da gurutzaten hasia da. Zumaia, ziaboga ematen. Zumaia. Ordoa guain Hondarribia. Hondarribiare ordoa. Jaon Jarbi. Zautza eta Ibaika aldi berean iaia, Zautza aurretikan, Zautza eta Ibaika ere Ibaika, beraz mandute da Ziaboga lau utzia, gogoratu zagun 6-0 San Juanek egin duen denbora, eta orain izango ditugu bigarren txanda ontako Ziabogako denborak, baina Zumaiarrak gogor eta alde nabarmena ez da, luzera ontan. Bai, oso ondo Zumaiarrak eta aurreko txandaren antzera, giratu oso askar, baina ateratzen asko kostazaie, berriz baizearen alde hartze hortan. Eta, Ibaikak ere aldaketa asko, iazko taldetik anorea. Baina, bai ikuste du, Ibaikak ere erdi aldera hartu dula, Sarautzak ere bai, pixkat norabide horiek. Hala da, eta, hor ditugu Zumaiak indako lehen denba 6-0 eta 6-12 Hondarribiak egindako denbora. Ibaika 6-20, Hondarribi 6-12, Zarautz 6-17, Zumaia 6-0. Kontuta hartuta, lau segundu bestekin, ez dira atea Zumaia, San Juani, eta egia esan, netzako alde nabarmena da. Ete ligan dagoen Zumai bat, Hondarribia, Euskotren ligako lehen mailako traineru bati horrako aldea atatzea, 7 segunduko aldea atatzea. Bai, hasiera batean bintzat, harritzekoa, edo, Zumaiak, baina denboraldi aurrean ere oso estropadanak egin ditu, bestalde, izan dezakegu, Ete Liga, Euskotren Liga baino astebete lehenago hasten dela, eta agian prestaketa aldetik ere prestatuago, Zumaia baita ere dator, trainerietan Gipuzkoako txapelketa irabaztetik, eta gogotxo, baina Hondarribia oain ikusten ari da badatorrela, olatuaren alde. Bai, hala da, badator hain zuen ere Hondarribiko trainerua, hor ematen du ja bere erritma hartu, eta ia aurre hartzear dago Zumaiarrak guain junintzaio. Junintzaio, bai, nik uste estriborraldea juntzaiola zertxo bait. Arazoak nionen bezala lemazainentzako, traineru guztientzako, haize bolada nahiko sendo fuerte hor kanpo alde hortan, eta guain Zumaiarrei pixka junintzaie trainerua, eta agian aurrea hartu dute jada Hondarribitarrak etxeko trainerua, etorri daiteke aurretikan eta beste erritmo baten, baina borrokan bi traineru, bai hor da ez. Orain olatuan. Olatuan Hondarribitarrak eta Zumaia olatuan. Hoi, haze estropada bukaera egiten ari diena, bi traineru hauek, bateko datu hartu, beste olatu bat hartu, ean norke eramaten duen denbora gehiago olatu horren gainean, horrek txande irabazteko aukera gehiago emango dizkio. Egun honetan, borroka hortan, bi traineruak, bigarren kale hortatikan eta 5. kale hortatikan doa hain zen ere Zumaia, eta haze Ibaikak egin duen maniobra, iaia 3. kaleraino jantzaigu lehen kale hortatik. Bai, eta, leheno San Juango patroiagatik esan dugu, baina hemen ikuste du Maider bera ere Hondarribin nola idan, zematean joko indarra inberdun ontzia olatu hartzeko, eta, bai zabaldu dira, Hondarribia, gehiago etorri da 2. kale alderin, eta Zumaia, 3-4 kale hortan jarraitzen du, eta Ibaika komentatu bezun bezala olatu bat hartu du, eta, olatua markatzen zion bezala, gurutzatu intzai Hondarribiai atzetikan. Zeharo gaina, baina estropada buru hortan nahiko, lehen kale hortatikan datorria sartuta Hondarribia. Bai, asko zabaldu da.
asko zabaldua, eta bestalde Zumaia hirugarren kale hortara etorri zaigu, asko gaina Zumaiarrak, eta hor da azkeneko metrotan, guainikan zertxo bat geltit zaiek, gogoratu izan San Juanek egin duen denbora 11 minutu eta 53 segundutakoa izan dela, beraz hori da hobetu behar duten denbora, eta ziabogan 4 segunduko aldea besteik ez zegoen Zumaia eta San Juanen artean, aldi berean Hondarribiak nahiko urrutik egin baldin badu ziabogan, bere denbora, guain lehen kale hortatikan datorren trainerua, Hondarribia, hor bukatu nahian lehen postortan, baina argi oso zero kaletikan esan dekakegu Hondarribia datorrela. Bai, Hondarribia oso bastarrera dator, eta, bueno, baina nik uste Zumaia datorrela zertxo baita aurretik, Bueno, ikus dezagun. Eta Hondarribia hemen, zero kalera sartuta, eta Ibaika ere zero alderuntz, Hala da, ikus dezagun Zumaiarrak irabazteko aukera izango duten txanda hau, Hondarribitarrak ere azkeneko txampa hortan azkenak emateko, argi Zumaia, Hondarribia, hor da Zumaia, izango da Zumaia, Hondarribia, 2 segunduko aldea, eta dizkio, ondoren Ibaika eta Zarautza, Ibaika nik uste zertxo baita, baina asko ez, Hor dator Ibaika bukatzearen du bere lana, Ibaika Zarautz, Ibaika sartuko da, hirugarren, Ibaika, eta Zarautz, beraz, bukatu da bigarrenen txanda hau, ez dakibaz bandera txuriare uretatik epaia, baleko estropa izan dugu hau, bigarren txanda, Zumaiak irabazi dut, eta zuk esan dezu, argi Zumaiarrekin, negu politxa indute, eta hemen ikusi dugu. Ia zer ondo ibilizian, gero gelditu zian Ligan, hor playoffa jokatu gabe, Galiziarrek zuten kupoa medio, oso estropada ona itena izan da, nik uste, iaz ikusita ondo ibiliziala, eta aurten Galiziarren kupoa ez dagoela, apustu handia itena ibiala, ea datorren urten berriz Euskotren Ligara igotzeko aukera dituzten aurtengo playoffetan, eta neguan oso ondo ibili dira, trainerietan ere bai, eta gaur ere bai, eta nik uste bati bat kanporantz jundiala ondo. Bigarren luze honen lehen zatian, Hondarribiak indu oso zati polita, baina bukaeran berriro Zumaiak, eta Hondarribiak, asko satzerago junda, eta jakin izan du gora ibuelta ematen, baina laugarren kale hartatik Zumaiak oso estropada ona egin du. Eta Ibaika, zertxo bait kostain zaiola iruditu zait. Egia da aldaketa asko izan dituztela iaztik honea, eta Zarautzak ere bai, baina Zarautza ere ondo ikusten da. Bai, nahiko poliki, estropa polikia egin du. Zumaian denbora, 11:15:07 izan da, bigarren postuan sartu da Hondarribia, Ibaika 58, Hondarribiko 14, Zarautz 12 bat, eta Zumaia 15. Hondarribiana 37 izango da, hor 34 jartzen du, baina 37 11:37 Hondarribiak egin duena, 37:56, 11:18, 79 Ibaika, eta 12-0 bat hain zuzen ere Zarautzak egin duen denbora. Kontutan hartuta, honetan Zumaia izango genuke lehenengo postuan, bigarren postuan Hondarribian, hirugarren postuan San Juan, ondoren Ibaika, eta laugarren eta seigarren postu horretan Hernani, bi txanda jokatu ondoren. Eta, bi txanda jokatu ondoren, kaleak zer esaten duten, joateko ematen du ez dakit, laugarren kalea hoberena izanen dela, etortzeko bastarralderu lehenengo kalera, ezer esan daiteke, edo ez. Ez dakit, nahi iruditzen zaitela, behin itxaso ateatzeanen, hiru eta laugarrengo kale hortatik oso ondo ateratzen diala kanpora, eta alditz lehenengoak galditen dutela, baina behin ziabogan mandakon, bat eta bi kaleak hobeto, baina estropadaren azken zatian berriro hirugarren kalea hobea, 3-4 aldera. Favorito nagusiak hirugarren txandan izango ditugu, eta hirugarren txanda hasteko oraindik minutu batzu falta dira.
egia esan, segidan, botako dute, zen da 12 gutxitako iragarrita zegoen, hasiera, beraz, pixkanaka, favorito nagusiak hemen izango ditugu, hirugarren txanda honetan, lehen kaletik Orio izanen da, bigarren kaletik Tolosaldea, hirugarren kaletik Donosti Arraunlagunak, eta laugarren kaletik Donostia Ra. Hau isek izango dira, lau ontziak, favorito nagusiak hemen daude, eta ni gogotsu nago, zer ikusiko dugun? Bai, nire bai, ez daukat favorito argirik, laguntziak indute oso negu polita, egia da, bueno, agian Oriok aldaketa asko izan ditula iaztik honea, eta jendia gogotsu daola hori ikusteko. Tolosaldeak ere iaz oso ondo bukatu zuen, neguan estropada politakin ditu, eta bueno, eta Donostiko bi ontziak, ez da, biakor, neguan ere oso ondo ibili dira, gora berekin estropada batzutan, esan eta Donostiarrak Orio nahi bezetzuen bat ere estropada hona egin, baina San Pedron bai, eta ea, gogotsu, ligasiera hau ikusteko. Liga ez, barkatu, denboraldi hasiera. Eta ikusteko, zer izango dan Orio Nadeta Agirre gabe? Bai, bueno, ziklo berri baten hasiera edo ez. Bueno, aldaketa, arraro egingo da, bueno, patroi ezberdina ikustea, ontzian, eta a ber. Bai, ahots berriak entzungo ditugu, Maider lehen ere ibilita dago San Juanen, eta bueno, Orio kontzian ahots berri bat. Hala da, bueno, kamarak Tolosaldea eta Donostia Arrauna lagunak eramango dituzte. Baja ugari Orion, lehen kale hortan, 9 baja, genien bezala ipatzekoa Nadeta Agirre, eta 6 neska berri, sartu diana klubean, aldaketa handia, Orion? Bai, bueno, aldaketak urtetik urteko izaten dira, bueno, aurten beste tamaino gehiago, baina bueno, jendea gogotsu dago, egia da lehen ibilitako jendea berriz itzuli dela, utzita zegoena, gazte mailatatik igoenak ere bai, eta beste batzuk, esperientzia berrien bila, eta gustora lanean ondo ari dira, eta ea orain ez da urak bere lekun jartze dituenen, ea non dauden. Arraun lagunaken ere bai aldaketak, Donostiarran ere bai, ez da beste hitzein. Hiru baja bakarrik izan dituzte Tolosaldeak, ia joan den urteko arraunlari berrinekin jarraitzen dute, eta hori ere aipatzekoa izango da. Malena Amondarain eta Ianine Izagirre ditu bain lemazen bezala, eta horre aldaketa bat izan dute. Amondarain 8 urte damazki esan horre taldean, Tolosaldeako taldean, eta 3 baja genien bezala, Donostiarran ere 6 baja, askoxo, eta Arraun lagunek aldiz 4 baja izan ditu, alta ugari, 7, etxeko bertako batzu bai, Arraun lagunek induna, eta Donostiarra, horra ditugu fitxaketa batzuk intuztena, adibidez, Kabo ibilitako Nikol Maroño, bertan dugularik, edo Iri Simon, Aresen ibilitakoa. Laguntzia gerturatu zaitezte irtegara, mesedez. Ontzian nahikoa aldatu izan dira Tolosaldean ezik. Bai, nik uste Euskotreneko tripulazio guztitan Tolosaldea izan dela aldaketak gutxien egin dituna, aldaketa alta baja gutxien izan dituna, eta gainontzekoetan horrek esan nahi du, jende batek edo generazio batek, hor aldaketa errelegoa emateko pausua eman asko aipatu da Oriona, baina nik uste gainontzekotan ere antzeko zerbait pasada dela. Eta gazteakoa datoz, eta aber, Zuk ez bere gaian utzi zenuen, ez da? Eta zure ordez batxeta sartu da. Hoi da. Egia da gazte mailetan bati bat traineria bateletan emakumezkoen presentzia asko handiagoa dela. Eta traineruan ere errelegoak badaude. Eta ikusitugu 10 gizonezko ontzi, 10 emakumezko, eta nik gogotsu nago txanda hau ikusteko. Zu eta nik uste Hondarribian gerturatu den jende asko bai, txanda hau, ohorezko, esan daiteke ohorezko txanda hau ikusteko. Gaur hasten da ofizialki traineru denboraldia, Gipuzkoako txapelketarekin, eta gaur ez dago kuporik, adibidez,
bertan kontutan hartzekoa bai, bueno, bakoitzak sardetzake nahi dituen arralariak, eta, bueno, agian nik uste lau ontziak txapelketa bila eta gogutxu torreko ziala, eta txapelketa txuku bate egiteko, ja, bueno, eta irabazteko ere bai. Bai, denboraldia ondo oste baldin mazu, bueno, beste umore batekin ekitezu, egia da, agian inkorporazio batzuk oraindik guztiz etorri gabe daudela, batzuk kanpoan estudiatzen daudelako, edo kanpotik datozenak, aulki mugikorra egiten ari baldin badira, esaterako urkin aulki mugikorra egiten ari diranak, oraindik Donostiarrako fitxaz daukate, bueno, ezakit horrelako egoerarik dagoen edo ez, baina, bueno, ja danak gogotxu hasteko eta ondo hasteko. Halaxe da eta pizkanaka kokatzen hasia dira, lau traineruak, lehen kaletik Orio, hor dago bere lemazaina den Maider Etxaniz, bueno, bejo indiola, Maider Etxanizi, bere lehen estropa ofizialemen Orioko traineruarekin, bigarren kaletik Tolosaldea ja etxartuta daka, baita ere Donostiarra lagunak eta Donostiarra laguarren kale hortatikan, ikus dezagun pixka eta horretu beharko izango du Tolosaldeak bere traineru hori, arazoak bai lemazainak, traineru hori lasai eta zuzen eukitzeko, baita Oriotarren lemazaina den Maider Etxaniz iaia etzan da ikusten dugu. Bandera txuria hemen lehorretik. Eta bandera gora, ja! Hasia da emakumezkoen birugarren txanda, lehen kale hortatik Orio, bigarren kaletik Tolosaldea, Donostiarra lagunak hirugarren kaletik, eta joan den urteko irabazlea Donostiarra laugarren kale hortatik 20 segundu honetan, eta lehen kale hortatik doazen arroariak, Orioko traineru barruan, Maider Etxaniz genien bezala hor lemazai lanetan, Mireia Uranga, Ainoa Etxenike, Amaia Galdos, Naia Badiola, Nagore Urdapileta, Udane Oioz, Claudia Armora, Alaine Berezi Artua, Eider Barba, Ane Arruti, Amaia Arregi, Maria Piñeiro eta Oiane Iraola, bigarren kale hortetik Tolosaldea bere kamara eta argi ikusten ditugu nola doazen arraunean Maialen Amondarain lemazain lanetan, eta barruan doazen arraunariak Arene Portularrume, Naroa Leonet, Itxaso Eitburua, Naroa Bezerril, Jone Pastor, Magi Urdanpileta, Uxune Urkian, Garazi Ormazabal, Nerea Agirrezabala, Ane Eguez, Irene Sierra, Ane Zelaia eta Malen Eskitxabel. Hirugarren kaletik Donostiarra laguna joan den urtean Eusko Traliga, Kontxako bandera iraztako kluba, eta aurten Andre Astudio nola ez, patroi lanetan, lemaz lanetan, eta barruan doazen arraunlariak hau esek ditugu. Donosti arraunen barruan, Aiora Belartieta, Laura Jaramillo, Xubane Uribarrena, Udane Goenaga, Naikari Azkue, Nayara Martín, Maider Bereau, Ane Sánchez, Vanilla de Frutos, Alejandro Ríos, Lorea Etxabe, Irene Higuain eta Marcia Larrea. Eta laugarren kaletik joan den urteko irabaztea eta Gipuzkoako txapelduna den Donostiarra, Nerea Perez dugula lemazain lanetan, Laura Alonso, Olatz López, Maider Zumeta, Naroa Garamendi, Ainoa Larrañaga, Irati Gaztelumendi, Iris Simón, Ane Díaz, Uxue Urra, Ángela Castro, Aizea Saez, Alaitz Olarte eta Itxaso Uzkudun. Hor ditugu lauak horre ja 2 minutu luze egindako lanarekin, eta hasiera gogorra eta indartsua hirugarren kale hortatik Donostiarra lagunak. Bai, Donostiarra lagunak irteratik gain ikuste zertxo baita aurre hartu duela, eta orain itxasorateatzen nahi dian bitarten, hor mantentzen, trainerutxo bateko aldearekin, eta bain ja itxasoa atera dia ikuste ditugu ontziak zanbuluka, ea nola moldatzen dira. Eta, karo, ez dugu aipatu Gipuzkoako txapelketa honek, azkenen Euskadiko txapelketarako txartelak ere banatzeitu. Ze Euskadiko txapelketa sailkatuko dira 4 Gipuzkoar eta 4 Bizkaitar. Hala da. Eta lehenengo biak orezko txandan jokatuko dute, eta hirugarren da laugarrengo sailkatuak lehenengo txandan iriko dira Euskadiko txapelketan. Hori, datorren asteburuan Donostian jokatuko den Euskadiko txapelketa, eta hemendik bi astera Donostin ere bai
Espainiako txapelketa jokatuko da. Baina une honetan zer dugu jokoan, Gipuzkoako txapelketa eta Donostiako bi ontziak hor dabiltza. Bai, eta elkarrengandik gertu ez, dakit edo arraun joan dan laugarren kale alderuntz, edo laugarrenetik zertxo bai zabaldu den hirugarrenera Donostiarra. Bai irteran iruditu zait bai Orio eta bai Tolosaldea, erdi aldera zertxo bai zabaldu dira eta izea ere gehiago ez dakit, baina bai. Hori ikusten ditugu, Donostiarren bi lemazainak arazekin, eta, Astuilo xuxen eramaten hor, eta Nera Perez agian arazo gehiago laugarren kale hortatik. Guain ikusten da ja sendatu duela, eta nahiko onkidean da makila Astuilo traineru hori. Bai, hor kanpo kalden zaila dago, zuzen mantentzeko olatuekin eta haizearekin, haizeak ere zabaldu arazi egite dizu, eta hor mantendu nahien, eta hor ikuste ditugu arraun lagunakeko arraunlariak, ziago garen bila gogotxu eta aurretik ikusten badia, horreinik eta gogotxuago. 6-0 lau egin du Zumaiak Ziabogan, Zumaiarrek esan dezagune bigarren txandako irabatak izan diala, eta denbora honena beraina izan dela bukaran, 11 minutu eta 35 segundukoa, eta Ziabogan 6-0 lau egin duten denbora. Hain zuzen ere, Zumaiarrak eta nik ustet Aixa apurtuko dutela denbor hori, txanda honetan doazen lau traineruak, joan urtean Eusko Trainen Ligan lehen lau zeikatuak, bizi eta ontzian, nahiko denbora denboritzak ginean lau hauek. Eta gaurkoan Donostiarra lagunak, hirugarren kale hortatik, guztu etorra Astuilo, izan trainu ematen. Bai, momentuz behintzat ondo du joazti eta horrek, itxura ere lagundu egiten du ondo, eta oso ondo ikusten dira hor kanpo kaldera, eta hor ikusten dugu, hirugarren kalea izanagatik haizeak nola botatzen duen eta zertxo bait zabaldu nola indian laugarren kale alderuntz gero haizeak berak botatzen laguntzeko. Segitan izango dugu Donostiarra lagunak hor bere lemazaina ia eskatzen segidan hasiko da, Ziaboga ematen, hor doa, Donostiarra lagunak hirugarren kale hortatik lehen postu horretan, Donostiarra lagunak hor da, Ziaboga ematen, Ziaboga Donostiarra, nahiko zabala, ja Donostiarra, hor da Tolosaldea eta Donostiarra eta Orio, ja Tolosaldea, ja Donostiarra eta Orio lehen kale hortatik, gogoratu ezagun 6-0 lau egin duen denborariko honena hor Zumaia izan dugula, eta segidan izango dugu Donostiarra lagunarekin denbora. Nola ikusituzu Ziaboga horretan, Itziar? Ondo, aurreko txandetako baino bixiago ateratzea lortu dute bai lau ontziek, baina, Zumaiaren denbora kontutan hartzekoa, Halaxe da, zeren da 6-0 bat egin duen denbora izan da Donostia arraun lagunak, eta Ziabogatik atea, eta horinik ezak olatu bat bi zehartu duen, eta aldea handitu egin du, hirugarren kale hortatik, eta arazoak Donostiarrak bere kale hortatik, Tolosaldea eneko txukun erditik. Bai, eta Donostiarra hor zertxo bait atzeratu egin da, eta hori nik uste eta aurretik ateratzea lortu dula beraiekiko. Eta orain denborak. Hor ikuste ditugu, arraun laguna 6-0-0, Tolosaldea 6-0-zazpi, Orio 6-11. 6-0-zortzi Donostiarrak egin duen denbora, eta, kontutan hartuta denbora hauek, Zumaia laugarren izango litzateke, honetan, adibidez, denbora berdina Donostiarrak egindako denbora berdina, 6-0-zortziko denbora hori, eta Donostiarra lagunak aldea nabarmena, 7 segunduko askotxo irutze zait, baina guain ikus dezagun, ez da, Ziaboga eman ondoren, agian ere alde hori zertxo eta handitu indu, eta Tolosaldea ere arazoak bain, Tolosaldeake. Bai, olatuak egiten duen indar hori eta norabidea kontrolatu nahian, eta ikuste dugu, Tolosaldea oso ondo aurreatu dela, bera hor ikusten dugu nola idan arraun lagunaken atzean sartu nahien, eta atzetik Donostiarra, eta argi, eta hor ez dakigu GPS-erik ez daukagu, ze kaletan daude, baina horko kruze horiek, eta orain arraunek olatu hartu du.
Hori da, eskerrak olatu duela, zeren da Tolosaldea olatu horrekin gaina juntzaio Donostia Train horri. Bai, eta bueno, hor ikusten dugu, eta atzetik, bera Tolosaldea orain ere norabidea aldatuta hor junintzaio, aldein nintzaio, eta atzetik Donostiarra dator, baina ikusten dugu ja argi hor batzetik bestea ere, eta hor ez dakit, Argi Tolosaldea. Epaileak hor daude, baina. Ba ez, zaro gurutzatu inda Tolosaldeako trainerua, honetan esan ditzeke bosgarren kale hortara joanen dala, oen beste olatu bat hartu nahian. Bera, eta hor Donostiarrak hartze badu, bandera izai bateatzen. Argi Donostiarra eta Tolosaldean artean, oso gertu baditugu, aipalak. Horrikoitu dira. Aldatu behar izan du, guain norabidea Tolosaldea. Hori ona, hori ontzat hor baztarretik datorrela, ez dakigulan eta bain arraun lagunak ena, Bai, haze nola datorren Tolosaldea, zira alde bat eta bestea traineru ezin kontrolaturik amaten du bintzat, bere lemazaina den maili arazoaki, patroiak bere trainu horrekin, eta Donostiarrak hartu den olatu horrekin, bigarren postua eskuratzearen dago, aurretikan, Donostia arraun lagunak, hirugarren kale hortatikan, eta metro desente egiten ari dana Tolosaldea, Bai, baina ikuste dugu, olatu hartzen duen momentun, zenbat gerturatzen dan, eta arraun lagunakek ere hor burua hotz, eta urrengo olatu hartzeko gaitasuna izan du. Eta ez da egune ikusten, hori honeko bazterretik uste datorrela. Bai, lehenengo kalea hori mantenduz dator, eta orain barru aldera, eta bai, arraun lagunak bai, eta Donostiarrak ere esango nuke, aurre hartu diola Tolosaldean. Errepikapena ikusen dezakegu, hor kamararekin nola gutxi gaitik, ez dira, nik esango nuke patroiaren arraunak zertxo bai, ikutu dutela. Ez zindu ziurdatu, baina... Bai, baina izugarra izan da, nola gutxi gaitik, talka zuzitein Donostiarra Tolosaldea Donostia arraunarekin, eta, ikus ezagun epailek azkenean zer erabakitzen duten. Amaitzear daude lanean hiru traineruak eta hirugarren kale hortatik Donostiarra lagunak ematen du txapeketa irabaziko dula. Bai, Donostiarra aurretik dator, Donostiarra barkatu eta hor ikuste ditugu delegatua epaileen gana gerturatu eta ea nola zerbait aurkezteko asmo duten edo zer pasako den, guk orain ez dakigu. Baina bai, arraun lagunak hor dator bere kalea mantenduz. Eta aurretik, Lehia gorra bigarren posturako Tolosaldea eta Donostiarren artean. Aurretik hiru trainer aurretik Donostiarren lagunak aurrantzear. Dago bere lana, beraientzako izango da txapelketa, lehenengo tituloa, denboraldiko lehenengo tituloa Donostia eta Donostiarra lagunak egindako denbora 11-16, hor dato Donostiarra Tolosaldea, Tolosaldea Donostiarra eta Oriorentzat ere izan da laugarren postu hau, eta segidan izango ditugu denborak, ematen du lau hauek Zumaiak egin duen denbora hobetu egin dutela, baina hori segidan jakingo dugu eta ea zer erabakia hartzen duten ere Tolosaldei ikusi dugu ibilidan bezala, alde batea eta bestea zin kontrolaturik bere lemazainak trainer hori, olatu hartu eta ia talka egin du bai Donostiarrakin eta baita Donostiarra lagunarekin, baina txapelduna eta ez duna inungo arazorik egin eta txukun eta xuxen ekarri duna nere astuillo bere trainerua Donostiarra lagunak izan. Bai, epaileak amaieran badera txuri atera du, baina hemen ikuste ditugu epailei galdezka delegatuak eta... arraunek hasi eta buka aurretikan, gero gainontzeko eta postu aldaketak eta horrik ikusi ditugu norabidearekin gora berak eta bai denek hobetu dituzte Zumaiaren denborak. Gero amaieran eta horrik ikusi ditugu irudiak, estropadak utzi izkigunak. Hora nerea astu dio bere arraulari zorienak emanez, hasieratik gaina. Lehenengo paradatik esan daiteke aurre hartu dutela eta bukara arte. Aldea, gaina nahiko hotz jokatu dute, ikusiaz atzea zer gertatzen ari zan eta gutxi gaitik Tolosaldeak ez duela agian igual
zertxo bat igual ikututa guziko lukeen, Tolosaldeak Donostiarraun lagunaki, eta, bueno, azkenean, itxaroten ari gara zer erabakitzen duten epaileak, ez... Bai, bilduta daude, bi uretako bizodiakak bilduta daude, baina... Oraindik etxoin berko dugu pixka itxoin berko dugula esaten ari da megafoniatik, bueno, erabakiak edo gauzak kontutan hartzeko. Bueno, argi dago, irabazlea argi dago zein izan den. Bai. Hor ikusten dugu, zenolako nola manduten Ziaboga, nola moitzen zan traineru hori Ziaboga hortan, izugarria izan da, izugarria da, kanpoan egiten duen haizea, eta zenolako arazoak izan dituzten Ziaboga emateko orduan. Eta horre epaia ikusi du bai bandera txuriarekin horre Tolosaldeari, baina zuzendu nahian, bereien norabidea. Eta hor pasadana da, zuzentzeko eskatu dionen, zuzendu duanen bere kalera, atzetik zetorrena asko gerturatu zaio, eta hor, GPS-erik ez daukago, ez dakigu zeintze joan, irudi horietan ezin dugu asko ziurtatu zeintze joan bere kalean, baino argi dagona da, arrau lagunak, aurretik zera. Hori bai, hortan ezak hau inungo dudik. Elmugan bigarrena Tolosalde izan da, bai, oain, gertatutakoa ondoren zerbait gerta daiteke, hori zakigu. Sanzioen bat ola egon daiteke, ez dakigu zer gertatuko da. Baina, bueno, ikus ezagun, azken finean epaileak zer esatuten, baleok ematen dutela ja, eta segidan... Denborak onakoak dira. Denborak, oraintxe. Donostiarraun lagunak 11:27. Donostiarraun lagunak 11:16. Pantailan ikus ditzazkezue. Donostiarraun egin duen denbora 11:16:08, Donostiarraunena, Tolosaldeak 11:25:40, 11:27:17, Donostiarra, bai, eta hori jo, Donostiarra eta Arraun lagunak denborak. Hori da, 11:30:36. Beraz, txapelduna Donosti Arraun lagunak izan da, txapeldu eta bandera segituan jasoko duna. Donostiarra lagunak eta Tolosaldea hain zen ere Euskadiko txapeketan ohorezko txandan izango ditugu. Bestalde Donostiarra eta Orio lehenengo txandan izango ditugu. Lau hauek izan dira lau honenak gaurko egun hontan. Bosgarren saikatua Zumaiak kriston izugarrizko txapeketa egin du Zumaia. Eta Oriotik nahiko gertu denborarekiko. Uste azkenean 6 segundu besteik ez dira izan, eta dion denbora hain zuzen ere. Eta Donostiarraun lagunak jasoko du bandera nola ez ba, beraiek izan dira oberenak, beraiek izan dira nagusi, eta beraientzako denboraldiko hor ditugu azkeneko denboraren hirugarren txanda hontan, genien bezala Donostiarraun lagunak, 11:16:08, 11:25:40, 9 segunduko aldea, denbora desiente da, 9 segundu. Bai, aldea handia da, baina gero baita ere kontun izan behar du batzetik izan dituen gora bera horiekin ere olatu hartzerako garaian ere zailtasunak igual izan dituztela aurrean, beste ontzia ikusita. Txapelduna, hor dugu Nerea Astudillo, une batetik... Andrea Astudillo. Andrea Astudillo, hartuko du, jasoko du bandera, txapela eta guzti Elias Arroabarrena hor Gipuzkoako Federakuntzako lehendakaria txapela jada jarri dio, bandera ere une batetik bestera, hor doa, Elias eta astintzen. Hain zutzen ere, bandera, nola ez ba, denboraldiko lehen tituloa, Donostiruntz eta Donosti Arraun lagunentzat izango da. Txapelduna ditugu, urtea denboraldia amaitu zuten bezala, hasi dute, ziar? Bai, garaipenarekin. Eta gustora ikuste ditugu neskak, beti esan dugu, aipate dugu, estropada txapelketak irabazi sazpe badimazea, ligari ekiteko ere, gogotxuago.
ordu erdira, ordu batera, Bai. hor kanpuko aldean. Alaxe da, azkenean eharki bukatu zuten, eta ongi ere, oso ongi hasi dute denboraldia, Donosti Arraun laguneko hain zen ere traineruak, neskatuak. Une batetik bestera, ondoren gizonezkoaren txapeketari hasiera emango zaio, emakumezkoa amaitu da, lehen genio bezala lehenengo titula beraientzat, eta hor ditugu Arrauna gora, noraz da, Hori da. oso ondo neskatuak, txaloak beraientzat, txaloak ere baitare parte hartu duten guztiei, eta une honetan ere beste enbarkazio batzuk bat ditugu, ureta bai, bela untzi batzuk eta hor ikusten ditugu, hemen ere bela untziko txapeketa jokoan dugu gaur Hondarribin, eta irter arte, itxasorantz, irter arte hasieratzaio emango gizonezkoen txapeketari. Etenaldi txiki bat egingo diogu, gure mankizun honi, eta segidan Gipuzkoako gizonezkoen traineru txapeketa izango dugularik. Orain arte. Txalo handi bat, Donostiarra. Txalo handi bat, Donostiarra laguna. Casi la olla, está lejos. Gaurko irabazle. Vamos a acercarnos a la olla. ¿Listos? ¿Listos? Escuta, ¿eh? Escuta, largo. Largo, Belduche. Largo, va. Hostia, escuta hasta ahí, radito y la hostia. Ya está. Listo, espera. Mutiletan, lau luze eta irusiaboga izango da estropada. La regata en categoría masculina ya consta de 4 largos con 3 ciabogas. Bi ontzia ja gerturatzen irterara. Bigarren kalia Ibaika eta hirugarren kalia Zarautz. Bueno, urrengo estropada, hemen gaude, Gipuzkoako traineru txapelketa, gizonezkoen txapelketa izango da, baina bueno, esan behar dugu neskaen traineru hortan txapelduna zeintzuk izan dien, Aiora Belartieta, Laura Jaramillo, Xubane Uribarrena, Utane Goenaga, Naikari Azkue, Naiara Martín, Maider Bereau, Ane Sánchez, María de Frutos, Alejandra Ríos, Lorea Txabe, Irene Iguain, Marcia Larrea eta Andrea Astudillo de Mazaina. Oain gizonezkoen txanda izanen da, eta hiru txanda, guztira lau luze, hiru ziaboga eta lehen txanda hontan Ibaika eta Zautza izango ditugu. Bigarren kaletikan Ibaika, hirugarren kaletik jongo den trainerua Zautza. Bueno, Ibaika RC-biko taldea dugu eta Zautza RC baten dugularik. Bentsat, ligan jokatuko dien, udan jokatuko dien ligan horietan.
Beraz, hasiera mateko prest, bezaren eta lurreko epaia ja bandera txuria atedaka, argi, ja, hasia da gizonezkoen txapelketa. Genionen bezala, bigarren kale hortatikan Ibaika, bere lehen mazainan rekotoekin eta hirugarren kale hortatik Zarautza, Gaizka Garmendia handekin. Nahiko bixi-bixi, atea dia, haizea berdin jarritzen du, iparreko haizea, Maria Goruntz, eta 20 segundu ja pasadia, eta bigarren kale hortan Ibaikako arraunlariak hauxe ditugu, Genion bezala Ander Rekondo izango dugu lemazain bezala, eta barruan doazen mutikoak hauxek dia, Ander Plata, Oier Kalegain, Ander Urtasun, David Iglesias, Iraitz Lemana, Oier Gallastegi, Lorenzo Agudo, José Antonio Pereira, Oier Ayerdi, Adur Ferradas, Jordi Triadu, Ibai Bakero eta Eneko Aramendia. Hirugarren kaletik doan Zarautz Arraune elkarteko trainerua, hirugarren kale hortan, Genionen bezala lemazain lanetan hor Gaizka Garmendia dugularik, eta bigarren kalortan goixo doana Ibaikako taldea. Ea zer egiten den arteko denboraldian aldaketa batzuk izan dituzte bai Ibaikako traineru hortan, eta hirugarren kale hortatik Zarauztarrak Gaizka Garmendiakin Genionen bezala Elias Astiazaran, Angel Urzelai, Jon Jauregi, Aritze Lozano, Manes Otaegi, Gorka Zubeldia, Asik Manterola, Ioritze Zubilaga, Mikel Etxabe, Aitor Elizondo, Andoni López, Jon Errazkin eta Inigo Mozo ditugu hauek, haizan ere arraunian Zarauzko traineruan. Bueno, hasieratik bere ritmoa jarria, zeta nagusi hirugarren kale hortatikan Zarauzko trainerua. Ziar? Bai, hasiera batean behintzat, favorito xeago Ibaika baino, eta itxasoan, ea nola moldatzen dian, eta hauentzako, liga hauena lehenago hasiko da Euskotrenekoa edo azetekoa baino, RZ-koa astilleron astekoa da. 3 aste barru? Hori da, 3 aste barru, Espainiakoaren ondoren, eta hauek ere prestaketa lanetan. Eta, aldeak nabarmenak, ja lehen 2 minutu terdi hauetarako, Bai, 3 traineruko aldeak gutxinez bador, Zarauza eta Ibaikaren artean, eta, maila desberdinan jokatuko dute bai, dudan zehar, RC baten ibilikoan Zarauza izango du, bigarren mailan Ibaikak uste bai aldaketa desente izan ditula, arrolari batzuia bertatik junen dianak, eta ia traineru berri bat osatu behar izan duna, eta berana egiten ari dana, Ibaikako kluba, horretako klub hori. Zautza horre lehen postu horretan, eta horre ikusten dugu arazoak dituzela, kanpo alde hortan. Hasieratik komentatzen egara eta ikusten ari garena. Bai, hemen ateatzen garen, moitua dago, haizea ere nahiko indartsu dabil. Eta, Zarautz itxasoan ere, entrenatzeko agian, Ibaikak pasaian, Zarautzek Orioko itxasadarrean, eta, guk ikuste ditu monei Oriotikan bai tokatzen zaid ikustia Zarauztarrak entrenatzen, eta, hor da biltza, ez da, traineruakin, aldaketak izan dituzte azken 2 urteetan, jende asko, jende berria, gazte mailetan lanean oso ondo ari dira. Patroi veteranoa gate. Patroia veteranoa daukate, bai, eta Ibaika aldiz, gazte mailetan sekulako lan egiteu, bateletan, batelpio bat, jende asko, baino, egia da, senior mailan, urtero aldaketak, ez da, jende berria igo, jende berriak utzi, eta hor, Edo beste klubeta juten dianak, baitare? Bai, eta gero, okerrez banago, San Pedro sartu ez diranak ere, Ibaikakin hor harremanetan dabiltza, eta hor izango dira, eta hortxe. Eta egia da, alde ezberdina dagoela, bi taldeen artean, RC2 eta RC baten arteko maila hori handia dela. Eta azkenean, gaurko estropada erlojupeko bat bezala izango dela, bakoitzantzako. Baina derrigorrezkoa da Gipuzkoako txapelketan parte hartzea, gero Kontxako sailkapen estropadan parte hartu nahi baldin baduzu Gipuzkoarrentzat, beraz, aukera ezin da galdu. Hoi gertatzen zen, ez da, Uztaila joatzen zenen txapelketa, derrigorrezkoa zenek, bertan parte hartzen zuten, eta etzian, batzuk etzian zuten onenarekin, aurratu india, txapelketan histori guzti daudenak, denboraldi hasiera ekarri dira,
eta demaraldi hasiera hontan, hain zen ere, lehen estropada ofiziala da, gaurko hau, Gipuzkoako txapelketa, test moduka, nik uste entrenatzaileentzako oso interesgarria izango dena, ikusteko, nola nun dauden eta nola egiten, ezer lana egiten adien bai batak eta bai besteak. Oso gertu dute, nik uste, hain zen ere, hor Ziaboga, Zauztarrak, nabarmen bai doa, zelen postu hortan, 3. kale hortatik, Zauztarrak, nabarmen aldean nahiko handia izaten ari da, eta hor ikusten dugu jada arraun txikia bere lemazaina ia eskuetan duelari, eta Ziaboga ematen hasia ditugu jada Zarauztarrak. Hor da Zarautza egindako denbora, Zautzak, 5:49 egin duen denbora, Zautza, eta Ibaika iristear doa, Ibaikako trainerua, argi, hor da bilta, bai, trainerua Ziaboga ematen, hor da baliza, nahiko itxia, eta Ibaikaren denbora 6:09 hartu diogunaguk, epaileek zer esaten duten, eta guain kosta egiten zaio Ibaikari Ziaboga eman eta bideratzea trainer hori. Bai, eta ikusten dugu, denborak ere 6 minututik gora hilo diala kanpoko Ziaboga horietan, eta ura ere ikusten dugu haizia indartsuago esan komentatzen egin ginen, baina ikusten ditugu arditxoak, hor apar pixkat kanpoko alde hortan, eta... Aiza goruntz. Bai, eta ere, luze ingo zaio estopa, nik beti berdina esatet, baina, atzetik, bakoitza bere lana egiten, eta patroiak ere ikusten dugu lanakin, eta ze balantza, hankekoa laguntzen patroiari, laguntzeko, denboa guztian laguntzen, libratu esinik, zuk aipatu ezu, ez da Zarautzak adibidez, patroi veteranoa damakia, esperientzi gehiagokin bagian Ibaikakoak baino, eta estropa dauek ere hartze dituzu ikasten joateko, ez da, liga aurretikan ere, talde bakoitzako helburu ezberdinak, ligara begira, bagian jaitsierak edo igoerai begira baldin bazaude, igual tripulazio batekin kontatzen duzu, baina horrelako estropadak aprobetxatzen dituzu, denek arraun egin dezaten, edo aurreti denboraldi hasiera honetan oraindik jendea ere guztiz osatu gabe, kasu ezberdinak egon daitezke, edo nahi duzun tripulazioa ateatzeko aukera, bera hor ikusten dugu gaizkabea ere, olatuari laguntzeko zematerainoko movimentuak egin behar izatitun. Hala da. Hor ditugu Ziabogako denborak, 5:57 Zautzak indakoa, 6:02 Ibaikaren denbora, aldea handitu, arazoak ikusi izan ditugun bezala, hori Ibaikako traineruan, arrolariak lehen laguntzen, bere lemazainari, oain dirudienez hartu duela, bere erritmo hori, eta hartu duela ere bere norabidea, bakoitza bere kaletik dator une honetan, erdiko kaleetatik, hori ikusiko dugu, hain zuen ere laugarren luze hortan, zer nolako norabidea hartzen duten bai batak eta bai bestak, eta Zauztarrak jada sartzen hasia dira Hondarribiko kaiko hor espigo hortan, Zauztarrak, aldea izugarria da, kontra rojuko bat egiten diana, Zauztarrak, eta beraien denbora, ikuste urrengo txandan ere, parte hartuko duten bigarren txanda horretan, hor badaude, bere ligako 3 traineru, eta horrek ere, eragina izango. Bera, ze irudi polita horrelatua ikusten da, non dagoen atzekoa, non datorren, eta nola, ze uera pasaz nola datozen. Irudiak oso polita dira. Gestutik ezberdinak, ikustera dituta gauden ezberdinak, ematen du zubi azpitik pasatzera doazela. Bai. Hala da, eta nola eramaten eta damakien eta hiru gaizak, Bai, ikuste dugu, zuzenago, balantza ere gutxiago, Ibaikakoarenakin alderatuta. Eta horra, agindu baten batio zeo zer esaten, patroian lana hori da, ez da, aldan gehiena zukutzia, arraularien lan hori, eta ikusita ondo dijoaztia,
hauentzako txanda irabaztea baino, garrantzi gehiago, ea beste txandakoen Hala da. ez ditu ezten beraien denborako betzen, eta horretarako, pixkanaka, zuzentzen, hobetzen, eta alik eta lanik onena egiteko asmotan. Bai, indigan lan erritako iristear daude, lan erdi egiteko, eta hirugarren kale hortatik Nabarmen lehen postu hortan zautza, elojupeko egiten, eta oainola baga txiki bat hartua du, eta baga horren gainean, ordoa, zautza, atzean geldi dana, Ibaika dugu, eta kostatzen ari zaio, Ibaikari baga txiki hori hartzea. Hor ditugu, Zarauztarrak, bigarren ziaboga ematear, horatu ezagun, 3 ziaboga laluze, jokoan ditugula gizonezkoen Gipuzako txapelketa, gizonezkoen estropada. Zarauztarrak, ziaboga ematear, ordoa, bere arraune txikia hartua du, proela, ordoan, zautza, 10:45, zautzak egin duen denbora, ziaboga hontan, eta ikus ezagun, Ibaika, jada, tera da zautza ziabogatikan, guandikan ez da sartu, olatu txiki horrekin eta dator abiadura pixka bat handitua zen Ibaika, lehemazaina ordoa, ziaboga maten, itxitxia, hor dator Ibaika, beraientzat, 11:22 hartu diogun denbora Ibaika ni. Esan ziaboga guetan, neko garbiak. Bai, eta hori, haizea eta korrontearen kontra, beti zabaltzeko arriskua daola, baina bai gero behin hirugarren luzearen hasiera hontan, ikusten dugu gaizka patroia guztiz makurtuta, haizearen kontra, arraunlariak ere, ikusten da erritmoa hor gehiago kostatzen dela haizearen kontra arraun egiteko. Eta bote batzuk ere bai hor olatutxoarekin, bi ontziek, eta pixkanaka berriro hirugarren luze honetan kanpo kaldera, erritmoa hartu eta erlojupeko batean, Adibidez, gauza dian bezala, haize ona kontra kazula haizea, dagoen olatu eta dagoen trapaila horrekin, erritmo bizikin ezin zara jun, ez da? Ez, makala ere ez, bestela asko erresistentzia handia eta asko kostatzen da, baina izan behar dezu, pixkat, uretako hori erresistentzia bilatu eta gora, lasaixeago, bestela kontu eraratzeako, arraunketa moztu egiten dezu. Ikus ezagun hor Zarauztarrak guaindikan ez diala kanpora atea eta hor saltoka ikusten dugun beraien trainer hori, Zarauztarrena. Bai, urai da txuritzen pixkanaka, eta nik uste goiz aurrera di joan bezala, gelditzen zaizkigun beste bitxandetan ere, gora ingo dula haizeak. Alde nabarmenango dela, zu guztezu? Alde nabarmena ez dakit, baina bai hemen ikuste ditugu geldi dauden Izabeleno haizeak moitzen zian, baina orain gora eta bera moitzen dira, eta emakumezkonen da ikusi dugu, igual kanpora haizearen kontra hor, baina bueltan aldeak zeudela haizearekin. Bai, ikusitugu nola arazoak izan dituzten bai batzuk eta bai besteak, eta egia esan, olatu oika hartzeko aukerak izango dituzte, bai, izan dituzte, nesken estropan eta gizonezkoan izango dituzte, bai, nola ez, haiza boruzoa, korronteare, marea boruzondoa ere une honetan, eta guzti hori batuta, eragin handia eki dezake, ikusi dugu nesketan, adibidez, ertzetatik bueltatzen ziala, azkeneko, bai laugarren kale hortatik, edo lehen kale 0 kaletikan. Orain gontan, zautzak nahi du nahiteko aukera izango du, nik uste, eta Ibaikak ere elkarrez daukatela inolako arazorik izango nahi duten, edo egokien ikusten duten norabidea hartzeko. Eta jendea ere bai da gerturatzen, estropadak aurrerantz dijoaztin bezala, hemen ikusten dugu Hondarribiko espigoi honetan, jendea ere gerturatzen nahi da. Hala da, jendea gerturatzen hasia da, eta nik uste gogo bizizola jendea, ezta? Arrauna denboraldi, arrauna ez, barkatu. Arraun denboraldia aspaldi hasi da. Arraunaz da bakarrik trainerua. Hori da, atzo ere legution izan ginen Gipuzkoako aulki mugikor txapelketan, eta nire izan zen jendea, baina gaur beste
nola esaten da, beste publiko bat ikusten da, jendea ja eguraldiare lagun, ja aizia fresko dago, baina bueno, euski atera du, eta... Bai, udako publikoa esan edan bezala, trainerun publikoa, eta zaleak pixkanaka ere, bazuten gogoa beraien traineruak ikusteko, eta gaur hemen lehen estropada ofizial honetan ari dia arraunian, jada bi txapeketa jokatu izan dira, badok irabazi du veterano txapeketa, eta Donosti Arrau Lagunak irabazi du nesken txapelketa. Eta zauztarrak beraien lana egiten hirugarren ziaboga horren bila, luze jongo da, 6 minutura luze jongo dira, pasata. Bai, hain zan pentsatzen ziaboga lasti izango zutela, baina bai, 6 minutura jongo dira, hor ikuste ditugu balizak ja saltzen dira, baina bai, 6 minutuak pasata izango dira, eta horre balizak nola moitzen dian banderak. Eta nola moitzen dira, bai. Nola moitzen da, eta zer nolako arazoak izango dituzten. Argitzen da zautza, segidan izango du baliza horren inguruan, eta hirugarren ziabogaman, eta bere lana bukatzeko, guandikan, zeo zer falta zaio zautzari. Bai, 6 ondo paseak, Bai. Pasata gainean. Argi, ordoa, zautza, hirugarren kale hortatik, ziabogatik nahiko hurbil, hori ematen du behintzat, aldea Ibaikarekiko nabarmena, eta oandikan ez du arraun txikia ez du oandikan hartu, eta gertuago dago 17 minutik, 16 minutik baino. Bai, eta guri hemendikan irudian gertu iritze zitzaigun, baina kostatzen nahi da, han itxaso ateatzen ganen, aurrerantz jotia, Ordoa, 17 minutu, Bai, aizia esaten gora dijoala, baina aiziaz gain, ikuste ditugu gora eta bera asko aidiala iten, Beira ze saltoak horre ere, eta aurrekalariare arrauna hartzea hor ikusi dugu gora eta saltoa hartu du. 17 minutu paseak, Bai, ordoa, ziabogamane, zautzak, 17, 15 hartu digun denbora, zautzari. Eta Ibaika gehan 18 jongo zaigu, Bai. Bueno, denboraldia berotzen hasteko, berotu aldi luzea. Egia da hauek aurreko astean mutrikun izan ziala, baina... Egia esan, horako estropa egitzear guztoko izaten dira. Kanpoagan gaudenei, barruan doazenei. Ondo goazua zor nun bait. Egia da txandaua bi ontzirekin, agian ez dala hain ikusgarria gelditzen. Ikuste ditugu irudiak zoragarriak dira, eta 18 minutu pasatzen. Pasatxo. Horre sofritzen, ARC biko taldeak, itxasuan ere agian ez dituzte hainbeste estropada izaten. Eta talde berria danen, oraindik eta, Eta minutu bat, baina gehiago eta goio, hor dago, Ibaika, ziabogamaten, hor da Ibaika, minutu bat gutxura bera. Bai, hortxe, Minututxoa, eta iona hain zuzen ere zautzek Ibaikari 18, 17 eta 17, 15 hartu dioguna hain zuzen ere zautzari. Bai, eta orain haizearen alde eta korrontaren alde azkar itzultzen diren, olatu hartuta, baina olatuak hartzeko ere ikuste ditugu patroia lanean, eta horretarako ontziak ere tripulazio oreka mantendu behar du, denak batera jo. Eta norabidea mantentzena hor, ez da hirugarren kale hortatik adatorre? Nik uste mantendu ingula, olatuak baian iten duen, zabalera boro bilaldi hortan, igual agian bukaran zertxo bait bastarre batera edo bestera joan. Hori noruntza hartzen duen, ez da? Piskatikoa hirugarren kale hortara piskatikoa ematen du dalamala gaizka Armentia bere traineru hori. Eta... Egia da hor, olatuak bai hirugarren alderan, kalerantz, baino haizea zertxo bait, endai aldera zertxo bait, iparra izaten jarraitzen du, baino piskat lehen kale alderantz bezala etortzen dela, orduan agian. Baina nik esango nuke bigarren kale alderantz zuzenduta datorrela.
pixkate... Hiru, bi, bai. Hor, erditi dator. Bai. Aldiz emakumezko estropadan, genion bezala guain sartzar daude, hor espigoi barru hortan Hondarribin, eta ea maten du agian 3-4 aldera jo ezakela gaizka Garmendia, ala maten du. Garen berriro zertxo bai zabaltzen ari da. Zabaltzen ari da, traineron. Olatua markatzei ona, azkenen. Bueno, da makin zean aldearekin, ez da kainingora zorik, erabakitzeko, alde bat bestea jo. Bai, azkenen ja gaizkak sentituko du olatuak nora bialtzen duen. Eta izeak ere, bien laguntzaz. Bai, eta hor ikuste dugu Ibaikako ere arazoak, ikusten dugu nola eroritzen den momentu enten borraldea. Zailtasunak, arraunlariek ere bai palak libratzeko, barruko irudietan ikusi dugu txantelak ere handiak zamak iskitela, libratzeko. Eta ikusten duen arazoak Ibaikako lemazaina bere traineru hori zuzen ekartzeko, guztiz kontrakoa, gaizka Garmendia zuzen dator, bere hirugarren kale hortatik dator, badia barruan dago, amaitzar nahiko gertu, beraien lana, zarauztarrak, eta guain erritma pixka altxatua dute, eta guain bai ikusia zila estropa amaitzar daudela, bixi datozte zarauztarrak hirugarren kale hortatik, eta beraiek irabaziko dute lehen txanda hau guztira. 3 txanda jokatuko dira, lehenengoa amaitzar dugu, hor dator olatu gainea, behitu zarauztarra, ze ondo, proa pixkat altxa eta berri olatu txiki baten bila zarauztarrak beren lana amaitzeko. 22 minututik pasako dienak, eta bukatu ere, bukatzear, hor dator Zautza, argi, zautza, 22 hartuta diogun denbora, zautzari. Ibaika guaindikan urruti. Bai, espigoi aldera sartzen. Eta, hoi ikusi dugu lanak, beira hor ikusten da, ez dakit kontranke handoanak, toletaren azpian zematerainoko txantel puska duen. Eta hau beroketan, lapurtarrak beroketan. Eta espigoia, txaranga. Entzunarri izango ez da bezala, gudatzen dian, txaranga partzen dian. Ondarri gitarren, txaranga. Ibaikakoak orain espigoi parera iritsita. Hoi da. Beste minututxo bat faltako zaie, eta olatuan hauek ere. Bastarretik, lehen kale 0 kaletik gutxi hori datozi Ibaikako trainerua, olatua hartu nahian, eta baina segidan pasatzaia, olatua. Ibaikakoei, eta minutu bat luze jungo zaie aldeatako zautzak Ibaikari lehen txanda honetan. Ogain bai, hartu olatu hori, eta olatu horren gainean, obaga horren gainean badator Ibaika. Bueno, goxo eta gozatzen guain Ibaikakoak sufrimendu asko izan dute, etortzeko azkeneko luzera hontan, eta guain bizkat disfrutatute. Hain zuzen ere, olatu horren gainean, oain bezala, olatu txiki horren gainean datozi, eta beraien lana bukatzear minutu terdi aldea, luze, atako diona zautzak hor datorre, argi, amaitzear bai da, Ibaika bere lanan, Ibaika, egindako denbora 23:47. Genio bezala, arazoa daude arraunean egiteko, haizea korrontea dala, kanpoaldean ere gauzak ez da bate txukun eta arazoak izan dituzte. Hain zuzen ere, treneru batzuk eta bai bestek, oain goiz guztian zehar, bai veterano, bai emakumezkoen estropadan, eta baita ere lehen txanda honetan gizonezkoen estropada honetan ere bai arazoak izan dituzte. Lehen txanda amaitu dugu, eta zautzak egin duen denbora, 22:17 izan da zautzaren. Eta 23:57, 80 Ibaikaren denbora. Beraz, lehen txanda amaitu da, urrengo txandan San Juan, Zumaia, San Pedro eta Lapurdi izango ditugu, hauek guendikan prestatzeko minutu batzuk falta dira,
etenaldi txiki bat egingo dugu eta segidan jarraituko dugu hemen bigarren txandarekin Gipuzkoako traineru txapelketa. Igual aquí no había ni Dios. Campo negro civil. Stau? No veo nada. Los cascos, Une batetik bestera kamara jarriko dituzte bi ontzietan, Zumaian eta San Pedron, eta Lauon trainerak ja gerturatuko dire irtera. No sabía que tenía. Ya veo puta país. Cayera, cuando viene se presenta, no porque me paga de ella. A media hora más tarde. Y los cojones. Era con la pistola en la nuca, yo come. Txalo handi bat, Ibaikako ontziarentzat. Txalo bat, errendeiko ontziarentzat. Eta txalo bat baitare Zarauztarrentzat.
ez gordetzeko ere. Bai. Kamara jartzen nahi diote Zumaiako trainerari. Ja bukatu dute Zumaia kamara jartze. Ontziak ja gerturatzen irterara, lehenengo kaletikan San Juan, bigarren kaletikan Zumaia, hirugarren kaletik San Pedro eta laugarren kaletik Lapurdi. Calle 1 pa San Juan, 2 pa Zumaia, 3 pa San Pedro y la 4 pa los Lapurtarras. Bueno, bigarren txandari hasteko minutu gutxi batzu falta zaie. Jada kamara jarri dituzte bai San Pedro eta baitare Zumaiko ontzitan. Eta gizonezko txapeketa hontan, bigarren txandan kaleak hau etxediat, partaideak ere, lehen kaletikan San Juan, bigarren kaletikan Zumaia, hirugarren kaletik San Pedro eta laugarren kaletik Lapurdi. Hemen San Pedro joan den urtian Eusko Label ligara igo zen trainerua, beraz ezakit favoritotzat hartu daiteken ala ez, baina neguak esan digu, adibidez, San Juan aurten Josea Fernandez enteratzaile dutelarik, nahiko lantxugunak ditutela. Sasamendik Lapurdikin zer honako lana egiten duen aurten, joan den urtean Lapurdik nahiko lantxuguna egin zuen, eta Sasamendik egiten den, eta bestalde, Zumaia igual izan daiteke, boleto gutxin izan dezaken trainerua bigarren txando irabazteko itziar. Hasiera batean, taldea palena agian Zumaia dugu, San Pedro azetera igo berria, San Juan eta Lapurdi, entrenatzaile aldaketarekin, taldeak biak indartsu, San Juaneko oso aurre denboraldi ona egin du, Lapurdi entrenatzaile aldaketa eta iaz oso denboraldi ona eintzun, azkenengo estropa igual etzitzaizkion gauzak nahi bezin ongi atera, baina ni txanda hau ikusteko irrikaz nago, ezta hasiera batean esango genuke badirudiela bai San Juan eta bai Lapurdi RC batean oso ondo ibiliko direla, eta San Pedro igo berria ea nola moldatzen den.
Eta Zumaia, bueno, hasiera batean apalxago, baina nik uste dut gerrarako prest dagoela, eta emakumezkoekin ikusi dugu, Zumaiak oso estropada hona egin du, eta ea gizonezkoekin. Eta ez dakit, daude laguntziak balizen atzean kokatuta, pasatzeko sai bezala, eta ordutegi aldetik, atzeratuta goaz, eta ez dakit, badirudi hemen beste ontzi bat ere badebilela epaileekin, eta arazoren bat, edo kamarekin, edo ez dakit. Ez dugu ikusten. Epaileak ez dakit arazoen bat. Eta jendea ja delegatuak, estropada atzeratzen nahi dan bezala, korronteak ere baia moitzen, eta jendea eskatzen aldatzeko. Hori da. Bale, horrentxe esan digute. San Pedron kamara zomen da bilela. Horregatik arazoak eta horregatik atzeratzen nahi, hasi dara. Kamara ez da bilela eta arazoak, baina goiz guztian txukun jundia, kamara guztiak funtzionatu dute, oso politia ikusi duena, eta sorte pixkatekin eta aukera duguen bigarren txanda hontan ere, San Pedroneko ontzian kamara hori ikusteko eta karra horiek duten hori ikusteko. Bai, egia da, estropada emanaldi hau, Gipuzkoako federazioak, iaz hasi zala ematen, aurtengoan berrikuntzak sartu ditula, kamarak esaterako, eta zerbait hasten nahi danen, beti egoten dira gauzak hobetzeko, gauzak ondo ateatzen direnak, ez direnak, eta batzutan gora berak, baina nik uste irudiak eta egiten nahi dan esfortzua izugarria dela, aurten ere ibili gara biok bai bateletan, bai trainerietan, emanaldiak ematen, eta oso ondo junda. Eta, traineru txapelketa honek berrikuntza bezala zuen, barneko kamara horiek. Eta, orain arte ondo funtzionatu dute, eta orainea beste bat jarriko dietela uste dut. Berriro gerturatu dira kamaren arduradunak, San Pedroren txopa aldera, eta eta jendea, nik uste dugu atzerapena aurrera doan bezala, urduriago. Trainu bat emarrune urduitasun pizkatu bamentzen, hemen epaileak delegatu esan, xerrazteko bere arraunariei esan, ez da izin zen, ze trainu zen. San Pedroko izan diteke, baina, kamara jartzen hasia dira, San Pedroko untziari, eta bitartan bestek bere berotze lana egiten, haizea gora, gauza, agia esan, trapaia hori badia barroan ikusten hasi gara, itziar. Bai, orokorrean, egun aurrera doan bezala, eguerdi aldera, gauzak aldatzen juten dira, eta ja ordu bat alauruen gutxi ditugu, eta, 12:30 hastekoa zen estropada hau, ordu batetan azken txanda, eta, badirudila atzeratuta doa zela, eta, San Pedro ez dakit azkenan kamarakin, kamara gabe joango den. Segidan ikusiko dugu. Bai. Bitartean, hemen lehorretik ontzei deika, bigarren txandan parte hartu baruten lau ontzei deika, eta bigarren txanda honi hasiera emateko nahian. Goratu ezagun, lehen txandan zarautzak egin duen denborarik onena, 22 minutu eta 17 segundu, 22 minutu. Luze junda. Bai, eta aizea gora doa, eta jendea hemen nahi da esaten, ostras, hau gehiago luzatze bada, geroz eta zailago izango da denborako bezea. Azenolako dantzan ditugun zan balizak, ziar, hemen. Bai. Hau hemen, barru galden, kanpo alden pentsazazun, noan goian, balizak. Bai, eta aurreko txandetako denborak ere erakustegu, hemen bai abarrenen babexadan ontzat, baina, orain Zumaiako patroiare ikusten dugu, kamiseta nola moitze zaion, banderak nahikoa ez, balizetako, eta bai. Bai, hemen dena moitzen dira eta gerozta gehiago gaina. Ia pixkanaka gerturatzen dian, lemazainak eta hartzen dituzten beraien estatxak, eta hasiera ematen diogun bigarren txanda honi. Arazo batzu izan dialata, kamara ez duela funtzionatzen, baietz, eta badoaz, pixkanaka, hori ematen duen zat, ontziak beraien puntu hortara
Hor bigarren kaletik Zumaiarrak nahiko gertu ikusten ditugu. Lehen kale honetatik pasai Donibaneko guedikan, Urruti Xamar, San Pedro badoa, Lapurdie ere bai, eta San Juan hemen dago bai beroketa egiten zertxo baita ari zen, eta ja, bat ikusten dugu, hemen bazterretik. Bazte bat erdi, Joseba Fernandez eustentzen duen taldea hor ikusten dugularik, lehen kale hortan eta bea barruan dago arraunian aritukoan. Entrenatzailea, Joseba Fernandez, San Juanen entrenatzailea berria, hortengo entrenatzailea. Bueno, Zumaiarrak bigarren kale hortatik, beren lemazaina hain zuzen ere Jose Ostolazak ja hartua duka bere estatxari. Laugarren kaletikan ordoan Gorka Sarriak zuzentzen duen traineru Lapurtarra ere bai, San Pedro ere bai, lemazain berria dugu, San Pedron, bestalde ere hemen Pasai Donibaneko kostapeko den Ander Egainak ere estatxa hartuaka, guain zuzendu beharko du bere traineru hori, eta lehen bailen hasiera eman, bigarren txanda honi. Bigarren kaletik Zumaia kokatuta, hirugarren kaletik San Pedro ere, laugarren Lapurdi ere, eta zan ezagun, San Juan, lehen kale honetan, agian ere bai, Zumaiarrek igual pixka horratu behar izango dute, traineru hori, ea lehorreko epaileak, bandera txuria, atera duka, argi, bandera gora, ja! Hasia da bigarren txanda! Eta baita ere zalen oiuak ere bai entzun altzaten ditugu. Eta berein traineruei animatzen gogor hasi da lehen kale hortatikan San Juan, eta hasiera kaskarragian izan duena, izan San Pedroko untzia izanen dugulari. 20 segundu pasadia, baleko estropada dugu, eta San Pedro zabaldu egin da nik uste, hor laugarren kale aldera, eta oain nahi da herri hartzen. Lehen kale hortatik Pasai Donibaneko estapen eta genian bezala Ander Egainarekin, orduan arrolariak, Oier Mugarza, Ander Makazaga, Julen Larren, Mikel Etxabe, Aritz Irigoyen, Anarze Beraza, Joseba Fernández, Imanol Muñoz, Yannick Briones, Joseba Rodríguez, Ibai Laboa, Aritz Rialeta, Imanol Arregi. Hoi ditugu San Juan darra, bigarren kalean doan Zumaiko trainerua, Jose Ostolazak genionen bezala, lemazainen bezala dugularik, eta traineru horren barruan, Einaute Larrañaga, Iñaki Aristi, Xavier Altzibar, Ander Iriondo, Aritz Etxezarreta, Mikel Goenaga, Ibon Goenaga, Unai Etxeberria, Urko Unanue, Unax Aikpuru, Egoitz Elezgarai, Jokin Iraola eta Iñaki Arizmendi. Hirugarren kaletik doain San Pedroko untzi hori, San Pedrotarren untzia non horren Gorka Toledo dugu lemazain bezala, urtengo lemazaina, Gorka Toledo, Unai Martin barruan dugun dituen arraunlariak, Unai Martin, Aitor Iruin, Martin Rekondo, Alex Badiola, Mikel Txintxurreta, Jon Morillo, Aitor Portela, Jon Jauregi, Inigo Mercader, Inigo Tamariz, Asier Carballeda, Beñat Oibina eta Inigo Arraraz, eta laugarren kaletik oazen Lapurtarrak, hain zuzen ere Sasamendinen mutilak, Gorka Sarria lemazainen bezala, Beñat Urtsegi, Boris Arretxe, Mikel Jauregi Berri, Peru Alkorta, Antxon Bilote, Tomas Egi, Patxi Mugabure, Adrien Balerdi, Eneko Etxenike, Mikel Ormazabal, Xan Bidegain, Peio Kazabon eta Xabi Sein. Hau esetia arraunlariak, hau esetia lemazaina, hau esetia traineruak arraunian, eta nahiko bateratuta lau trainerua hasiera honetan genien bezala San Pedro pixkat gelditu izan da hasieran, baina pixkanaka zuzentzen hasia da, eta orain gerturatzen ari zaio agian Lapurdiko untziari. Bai, San Pedro Lapurdiko ontziara asko gerturatu da irteeran, eta bueno, orain itxasora teatzen nahi bezala nik uste emakumezkoen ikusi dugun bezala, laugarren kale hortatikan Lapurdik aurri hartu diela gainontzeko, baina San Juan aguantatzen, hor lehenengo kale hortatikan, eta orain ja kanpora, baina bai ikuste dugu, bai San Juan, bai Zumaia erdikaldera zabaldu diala, eta aldiz San Pedro ere Lapurretarren gana gerturatu indala. Hori hirugarrenetik laugarren aldera. Erditik inorez?
Zer dordin ba? Zer gertatzen da erdi hortan? Jakingo bagenu, hain errexe izango balitz. Baina, Lapurdi ere, hor bosgarren aldera zabalduta doala ematen du, Bai, eta gero zuzendu barrezu. Zeago gara iztear ez daudenean, zuzendu barko duzu hori zure ibilbide horri. Eta, bueno, hor ikusten dugu, epailea bada ere, San Pedro eta Lapurdi arte. Bai, Lapurdi bere kaletik joa, San Pedro dijoa zertxo bait zabalduta, baina ja pixkanaka hasiko da zuzentzen. Eta hor kanpora dijoa aztin hortan, gora bera horiekin, Lapurdik aurrea zertxo bait hartu du gainontzekoekiko, eta Zumaia hor, desko San Juanea harrapatu nahian. Bueno, esan dezagun, lehen ziaboga horretan, zautzak induen denbora, 5 minutu eta 57 segundu izan diela. Une honetan arazoa dituzte hitzarekin, eta beraz, luze joango da lehen luze hau, luze joango da hirugarren luzea, eta agian motzago izaten dira bigarren eta laugarren luzea, haize alde, korronte alde, eta gauza olatua alde bai. Orduan, bueltako luzeak bizkorrago izaten ari dira. Atze irudi polita, Bai, eta horreztu ematen, moitu adonik ari itxasua, perspektiba nola itean, ikusten da Zipristinak hor botea iten duenean, ontzia eroritzen darakoan. Bera, katalejokin ikuste ditugu hor San Juandarrak, ziago ikusteko eta espigoia jendez, jende askokin. Eta 5 minutura gerturatzen, eta hauek ere denborak ikusten da, patroi atzera begira erreferentziak. Aizeak nabarren indue bai, goruntz, eta Zarautzen ikuste denbortan egon ditezkela, Zarautzek esan dugu 57. Eta horre gertu ikusten ditugu zean, ziaboga, baina barrutik aizean gertu ikusiko, Eta bian hor ikusten dugu San Juan ere, aizeak zabaldu arazi egin dula, aizeak korrontea edo... Lehen kale hortatik handi joan San Juan darrak, bueno, beraiek eta esan diteke denak, arazoa dituzela, zuzendu nahian, hor dago. San Pedro da, badoa. San Pedro maniobra iten. Ez dakit, Lapurdi nola doan. Hor da, Lapurdi, ez da San Pedro, Lapurdi horretik, Lapurdi... San Pedro. San Pedro, San Juanek eman du bai, eta Zumaiak bai. San Juan aurretik. Bai, ez duen ikusten, baina San Juan, lehenengo kale hortatik. Bai, lehenengo kale hortatik, azte ziaboga manduen, eta nola atera dan ziaboga hortatik San Juan. Eta izugarri izan da, harritu nahi irtera San Juanena. Bai, aizearen kontratik aldera, azkar pasa, horrolatu bat ere agian hartuko zuten, eta ateratzeakoan laguntze baizu, aldeak askar zabaltzen dira. Segidan denborak izango ditugu, ziaboako denborak, eta alde egin du, eta hortik izten daren, bai. Irtera izugarri izan da. San Juanekin zera, ni harrituta gelditu nahi zen, zer nolako aldea atara duen ziabogatik atea, eta olatu hori hartu eta goixo, aurrera, eta esan genezake, erdi aldera damakio baintranerua. Denborak onako dira. Igual, bigarrenera zertxo bai zabaldu da, gero ziaboga hartzerakoan laguntzeko, baina eta San Pedro ere Lapurdiri asko gerturatu zaio, Baina bai, San Juan hor momentu honetan lehenengo kale hortatik korrontearen laguntzaz, badirudi oso ondo bat horrela, Korrontea eta olatua, orain olatu gainen ikuste dugu San Juan, eta beste segundutxo batzuk. San Pedro ere olatuan, eta... Ziaboganen denborak nabarmenak izan dira, San Juanek 5:30, 5:39 Lapurdik egindakoa, 5:40, 10 segundu gehiago, San Juanek baino, San Pedrok eta 5:42 Zumaiak, eta San Juanek genionen bezala aldea nabarmena izan du ziaboga horretan, eta alde hori, handitu egin du ziagoa eman, eta segidean, eta guain pixkat erdi alderun zekarri du bere lemazainak trainerua, eta erdialdeka petxatzete agian badian sartzen dena, igual baztarraldeak harriko dula? Hainbeste ez dakit, baino bai ikusten dela San Juanek agian kanpora bueltatze baldin badu, lehenengo kale hortatik bueltan, ikusi dugu, bere ala nola hartu duen aurrea, eta olatutan asmatzea zu, ondo etorriko zehala. Eta aldiz, Lapurtarrak zertxo bai sufritzen, irtera oso nahi dute, baina gero azken satian, ziago gara sarterako hortan,
San Pedro ere olatu gainean ikusten dugu orain, Hori da, San Pedro olatu gainean eta zertxo baite hurbildu zaio San Juani. Atzean Lapurdi eta Zumaia ere 3. postu hortan esan dezakegu datorrela. Baina lehen postu hortan hor datorzenak San Juanak eta aldean nabarmena, zugarria, ez? Bai, eta agian ikustetena Lapurtarrak hor sufritzen, zertxo bait bueldi itzuleran, Zumaia aguantatzen, eta basirudien Zumaia atzerago gelituko zala, baina orain barruraka ondo dator, Bai, eta San Pedro ere nahiko urruti ez da? Bai, mutrikuko estropadan ere etzen oso aurrean eribili, baina, hauei orainikan bestei baino aste bete gehiago gelitza zaie liga hasierarako, eta pixka eta aipatzen genduna emakumezkoetan ere, prestakuntza, aste beteko aldea ez da alde handia, baina beira horre irudiak San Juanenak hor ikusten da. Barruan daude, badia barruan Laura traineruak eta San Juan darrak izugarrizko lana egiten ari dira lehen kale hortatik eta nabarmen nagusi bigarren txanda honetan, bigarren ziabogarako neko gertu ditugu San Juan darrak, ez dira bazterritik etorri ez, baizik eta ia bigarren kaletik lehenengo kalera datozti. San Juan darrak atzean berriz, San Pedro bigarren postuan, Zumaia 3. ningoan ikusten ditugu eta Lapurdi 4. baina nahiko gertu bata beste arekiko, baina lehenengo nabarmen San Juan darrak. Argi zeren eta oso gertu dugu ziaboga, 37 zarautzek egin benen denbora aixa, zango nuke, hobetuko dula, San Juanek olatu txiki honen gainean, abiadura handituaz, San Juan darrak ziaboga hartzear, horatoz, une batetik bestera, hor dugu Anderre gaina, bai, Anderre gaina horre maniobra egiten, baita ere arrautxikia sartuaz, hor da ziaboga, itxia, ja bera hientzat, 10-21 egindako denbora San Juanek, bigarren posturako San Pedro nabarmen, Zumaia 2. Lapurdi, San Pedro kostatzaio, horre ziaboga ematen San Pedro, San Pedro, 10-17 egindako denbora San Pedro, hor dator Zumaia, beraientzat, 10-44 Zumaiak, eta Lapurdi, beraientzat, 10-49 egindako denbora, eta San Juan darra egin duten ziaboga oso natxukuna, eta nahi, irutu zei, San Pedro asko kostatu zaila sartzea. Bai, sartzea gehiago agian Lapurdiri oso azkarra zidelako maniobra egiten, baina giratu eta asko gelditu da San Pedro ziaboga hortan, eta Zumaia aldiz, maten du atzetik aurrerako estropada batean nahi dela. Eta guain txibatzei jate hemen Joseba Ostolazadi joala patroi lanetan Zumaian, horre aspaldin, arraunean edo ikusi gabe edo geldia onda, eta hori 2000 urtean hori joko azken Espainiako txapelketan irabazitako patroia dela hori de hor abisua pasai, eta hori joa. Hau ere, urteak, bai. Eta Lapurdi, sufritzen, oso ondo atera da, baina... Asko eta gilitzen, eta ikusten dugunan ez, zipristen asko atatzen arraunean sartzeko orduan, arazoak zaten arraunlari bateko bestek, sufritzen, eta aldiz, aurrean eta bere estropa egiten eta errojupeko egiten, San Juan. Bai, San Juan, lehenengo kale hortatik, lehen esan dugu inorketzuna nahi. Nik uste orain de bai, estropada aurrera di joan bezala, ia 2 ordu goaz aldatzen ari da, eta lehenengo kale hortatikan, San Juan oso ondo ari dala moldatzen. Agian zertxo bai sufrituko du oraingo luze honetan, lehen zati honetan, baina gero ikusi dugu, ziagoa eman duen bezala oso ondo moldatu dela. Oso ondo moldatu du eta zuzen Andere gaina eta Maki bere traineru hori lehen kale hortatikan, eta nahi, harritu ez, komentatzeko igual, nola bigarren luze honetan, bigarren kaletik lehenengo kalera torri dala San Juaneko traineru hau, pixkat erdikaldea eraman dutela, traineru eta ez dutela bazterte ekarri. Oso baztar ere gero zabaldu egin berdezu, ziagoga amateko, eta baztarran beti ere errebote pixkat ere bai.
Eta, bueno, horre erditik ekarri, eta bain erditik iaia da makina bere trainerorik. Gogatu ezagun Zarautzak, 17 minutu eta 15 segundu egin ditula hirugarren Ziaboga hortan, eta bain bueno, 4 minutu baino gutxio, 3 minutu barru, Ziaboga ematear ongo diana San Juan Darrak aldea nabarmena izugarria, nik ez nuen espero horlako alderik, haina handiak izatea, bueno, erdilanak egin ondoren, eta aldeak handitzen diana San Juan Darrak. Bai. Eta geroz eta handiagoak, eta egia da, pixka eta ipatu zen bezala, bigarren kale hortara, sartu dela. Bai. Eta, bueno, San Pedro hor. Bai, baina zenbaia oso urruti, Ez, Zumaia momentutan asko gerturatzen da, gero zertxo geratzen da, baina ez hor dago, hor doa. Eta Lapurtarrak ere hor dira. Piskat atzatuta, Lapurtarra naiz eta lehenengo duzea neko politia egin, bigarren postu horretan, baina pixkanak atzeratu egin dira, eta bestalde gorutze egin dutena, eta zaiteak egia hasiratik. San Juan Darra naiz eta hasieran piskat atzera ditu, baina gero ja, segidan bere erritmoa hartu, eta lehen Ziabogan ere aldea nahiko nabarmena izan da, bigarren saikatu zen Lapurri, eta bigarren Ziabogan ere San Pedrori aldea nabarmena izan da, eta hirugarren honetan ere nabarmenago eta handiagoa izango da aldea San Juanek bigarren doan San Pedrori aterako diona. Hor ikusten dezuenen bezala zen nola dagoen hain zen ere lanak eta historik eta lan asko iparruten hor. Bai, eta hor kanpo galdean, bai egia da, agian hainbeste ainoko zanbuluak ez ditugula ikusten tripulazio honekin, baina gora bera gaude, olatuak oso jarraiak dira, orduan batetik eroritzen zera, gora bera horretan jarraian ja urrengoak harrapatzen zaitu, orduan hor nabigatzen asmatzen bandin bazu, kanpora ere ondo joango zela, eta horren adibide, San Juan iten nahi dana. Asmatu imar da, eta asmatzen nahi da, San Juan nola ez, asmatzen eta nola asmatzen gainea San Juan Darrake ibilbide honetan, eta Ziabogarako guandikan nik uste minutu bat faltako dela, Bai, lehen 17 minutu ginen dute, oain ja 15 erdingoaz, eta ematen du iritsi behar dutela, baina ez oraindik zertxo jait gelditzen zai. Bai, hor berriro ere balantzan traineru hortan, baina nala ere nahiko ongi da maki, gaina. Bai, eta horratzean ikusitugu belaontziak, badirudi lehen aipatu dugun bezala, Espainiako txapelketa edo koparen bat jokatzen adibidea hemen inguruan, eta horta biltza. Eta beira aldeak handitzen, horria ikusten dugu, balizaren bila zertxoa izabaldu dela, eta... Hor da San Juan? San Pedrok ere aldea beste biei, San Juan hor gurutzatzen hasia da, balizan dago, Ziaboga ematear, argi San Juane, San Juan, 16-15 hartu diogunen denboa, San Juani, Ziabogan, 16-15, eta... Bigarren saikatuaren San Pedrori nabarmen eta argi, San Juan eta Zumaian artean, ibilbide horretan, bata bueltan eta argi, hor arraunak, ez da egin garazoi, Hor ikusi dugu aurrekalaiak ere asko eutxi diola, bagian nahi zuena baino gehiago, kontuan eukita gurutze hori. San Pedro eman duie bai Ziaboga. 16:41, San Pedro eta Zumaia hirugarren postu hortan sartuko dena, hor da San Pedro eta Lapurdineko gertu bai, hoi San Pedro barkatu Zumaia, eta Lapurdi. Beraz, San Juanek bigarren saikatuari denbora desente ateratzen diona, patroiari laguntzen, hankekoak hor San Juanen. Zuzen datozti, baina ikusten da batzuetan, haizea eta olatuari arraunlariak ere lagundu egin behar dietela lan hori egiterako. Eta abiadura emanez, abiaduran datoz, trainer hori San Juanekoa, herrialde luze ematen duzta, bideratu duela. Bai, Ziabogatik ateratzerakoan ikusi da aurrekalaia mantentzen zertxo bait. Gurutzak eta hortan arazorik ez egoteko, baina asmoa pixkat bigarren kale alderantz gero bat zerorantz etortzeko.
Bueno, hor da San Juan bere erlojupekoa egiten, eta zaitek erdi datorrela, 16-13 egindokoen denbora, hain zen San Juanek, San Pedrok 16-41, hirugarren ziaboga horretan, gero Zumaia izan da, hain zen hirugarren sailkatua, eta laugarrena Lapurdi. Beraz, lehen kale horretatik San Juan, lehen kaletik atera da, lehen kaletik eman ditu ziabogak, baina sartu, bi hirugarren kaletik. Bai, eta San Pedro ere bigarren gorantz zetorrela ematen zuen goiko irudi horretan, eta San Juan ere bai, San Juan ere orain erdirantz dator. Eta hori da, San Pedro ere bai, ikuste ditugu hor gestuak. San Pedro ez da kainu baratzorik horta sartzeko, Zumaia nahiko urruti bai du, hiru traineruko aldea egongo da, batatik bestera, beraz ez du baratzorik izango San Pedro bigarren kale hortara etortzeko. Eta San Juanek gauz bera egin du bigarren kale hortara. Hor ikusten da nola idan San Juan, Zumaiari gurutzatzen, aurretik, hor urrutira ikusten duguna. Hirugarren kaleruntz doa, hain zen ere San Juan erdi-erditik, dator badiako erdi-erditik, eta badian sartzea. Olatuan berriro San Juan. Bai. Gustoa. Bai, eta bat utzi ordurako atzetik bestea dator, ez dira olatu oso handiak, dira olatu txikiak, ematen dunak zaila diala hartzeko, baina hartzezunen pare bat laguntzeko moduan, eta bera, ikustegu, eta utzi besain azkar bestea, hor paladatxo bat lasai, bi, eta hirugarren honekin jaurren golatua. Eta hori da... Zer esan dezu lasai? Lasai, a ber, olatu gainean zuazenean, zertxo bait bizkorragoak izaten dira, baina dia 5 bat pala olatu gainean, 3 zertxo bait, pixkat aurrengoaren saizuluan esaten dana, eta periodo oso motxa olatu batetik bestera, eta olatu txikiak, baina asko ikusten da zeman laguntzen duten. Eta ikusten duzu, kasu honetan, bat dago aurrean eta beste atzean, aurrekoa dago olatu baten tartean, bestea ez, bai, sailak. Bai, ez, eta ja, hemen eskoia aldamenera gerturatzen, eta ikuste ditugu, San Juan darrak zugarrizko aldata atatzen nahi dira, eta argi beraiek intenten denborarekin, Bai, eta San Pedro berriz, 3-laugarren alderantz joan da, Lapurdi ere erdira etorri da, Zumaia ere bai, hor gurutzak eta handiak. Aurretik zuazenen, badirudi asmatzen zula, eta gero atzetik, arriskatu egin behar, edo erabakiak hartu, eta ikusten dugu. Eta zuk esan dezun bezala, San Juan igual hirugarren kalerantzen bota baldin badu, bere kaleruntzen pixkanaka ekartzen nahi da. Bai, eta San Pedro ere, hirugarrena pixkalaugarren aldera, eta orain berriro hirugarrenera zuzentzen ari da. Zumaia dator bitiki 2 tarte hortan, eta Lapurdi ere erdira etorri da, eta hor dator, eta San Juan amaitzen, Amaitzea dator San Juan, azkeneko paladak beraien entzat, olatu txiki horrenen gainean, nola idien gozatzen arraunian, Joseba Fernandez zuzentzen duen taldea, hor da San Juanen denboran, ja San Juan, 21 minutu hartu dizkiogu, eta 0-8. San Juani, gero ikusiko dugu Paimaia esaten duen. San Juan beraz irabazi du lehen bigarren txanda hau, ondoren San Pedro, dator San Pedro horre bere kaletik, hirugarren kale hortatik sartuko da San Pedro, aldean abarmen genionen bezala, olatu txiki horren gainean sartu nahian, baina kostatzen nahi zaio bukatzea. San Pedro, olatu gainean datorra Zumaia da, hirugarren postu hortan. Hor da, San Pedro bukatzear, bere lana, argi San Pedro, ja San Pedro, 25 hartu dioguna, Zumaia ja, 50 eta orain sartzear Lapurdi ja barruan, 22 minutura jundia Lapurtarrak. Beraz, denbora ofizial segidan izango ditugu, itxasoko epailea baleko eman du ere estropada, beraz, bigarren txanda amaitu da, San Juanek irabazi du, eta nola irabazi du ziat. San Juan ondo kanpora, ondo barrura, eta hasieran hor lehenengo minututxoak aguantatu, baina ja Ziabogar aurretik sartu da, eta Ziaboga lehenengo eman dunen, nagusi izan da txanda honetan, eta nola, eta orain arte ikusi ez deuna, lehenengo kale hortatikan, oso ondo moldatu dela ikusi dugu.
Zumaia aldiz iritu zait kanpora gehiago sufritzen zuela, baina barrura oso ondo etortzen zala. San Pedro, bueno, kosta intzai hor pixkat bigarren postu hori defenditzea, baina behin defenditu dunen hor mantendu da. Zumaia borrokalari pixkat aipatu duna, eta Lapurdi, bueno, nik uste asko sufritu dula etorreretan, Aha. Bueno, sufritu ala ez, egizan dezagun launtziak hobetu indutela, zautzak egin duen denbora. Eta San Juanen denbora kontutan hartzekoa izango da, netzako, argi, genion bezala, hemen Gipuzkoako txapeketa jokatzen da, eta aldi berean ere Euskadiko txapeketarako plaza ere jokoan dago. Eta lau untzi Gipuzkoar jungo dira Euskadiko txapeketaran, datorren asteburuan Donostian jokatuko den Euskadiko txapeketa hortara. Eta San Juanek argi hor izan dezake bere aukera. San Juanen denbora 21-0-8. San Pedro, 21. Segidan izango ditugu denbora horiek, hor ikusi ahal izango ditugu. Horre ziagoa genion bezala leheno Zumaia ziagoa proiektu egin mandu bigarrena. San Juanek 21-0-8-0-7. Hobetzeko denbora 21-0-8-0-7, 21-40-80, hain zen ere San Pedrona. 21-40-80, egindako denbora Zumaiak eta 22 minutik gora, 22-0-1-71, Lapurdi. Beraz, denbora onena 21-0-8-0-7, hobetu barko dutenak hirugarren txanda hontan parte hartu behar duten favorituak hemen daude, hala ematen du bentsat, eta ondoren parte hartuko dutenek, genionen bezala, Orio lehen kaletik, Donostiarra bigarren kaletik, Hondarribia hirugarren kaletik, eta Getaria laugarren kaletik. Arituko dira hirugarren txanda hontan, eta atzeratuko zaigu zertxo baite txanda hau, zeren eta honetan kamarak jartzen hasi baitia bai Orio eta bai Donostiarrari, atzen txiki bat hemendikan, eta segidan hirugarren eta azken txandari hasiera eta bukara emango diogu. Txalo ondi ba, Zumaia rentzan. Teknikariak hori jartzen nahi diote maraune honetan. Para Orio eta Donostiarra emango dut. Lehenengo kaletik Orio, bigarrenetik Donostiarra.
jarri dituzte ja kamarak Orio eta Donostiarreri eta lau ontzia ja mesedez gerturatu zaitezte irterara. Orio lehenengo kalia, Donostiarra bigarrena, Hondarribi hirugarrena eta Getaria laugarrena. Getaria 4, Hondarribi 3, Donostiarra 2 y Orio 1 es el orden de salida de esta tercera tanda. Vale, geldik hemen, quietos ya. Ya, proa, Vamos a disfrutar, Urra mutilak. Gaitzol, Ikusten dugu nola ja ontzia gerturatzen ari diren irterara. San Pedro Itxaron hor, txanda hau hasi arte, San Pedro Itxaron hor, txanda hau hasi arte, Bueno, hirugarren txandari hastear dugu, gizonezkoen Gipuzkoako txapelketa eta lehen kaletik Orio joanen da, bigarrentik Donostiarra, hirugarren kaletik Hondarribia eta laugarren kaletik Getaria. 21:08:07 hori da San Juanek egin duen denbora eta hori da hobetu behar duten denbora. Lau untzi hauek txapelketa irabazteko eta gogotza ezagun ere, txapelketako lau sailkatuak datorren asteburuan Euskadiko txapelketa Donostian jokatuko dutela. Pizkanaka badoaz, hor lau untziak kokatzen, ziar, txapeldun hemen. Hasiera batean baietz esango nuke, baina San Juanen denbora kontuan hartzeko izango da, lau untzi hauetzat. Zerutze zait oso estropada hona indula. Eta hauek, lehengo astean mutriko, Donostiarra ibili izan hobekien, gero Hondarribia, Orio, Getaria gian etzan egin behibili, baina gaurko ez deskartatzen, eta ez dakit etxean jokatzen dutenak, azken laurak irabazi dituzte, danera 14, ez dakit Orio 12 dauzka irabazita, San Pedro bederatzi, ez dakit nik esango nuke txapelduna txandantan egongo dala. Txapelduna txandantan egon daiteke, hasiera emateko argi, oso gutxi falta bai da, pizkanaka okatzen hasia dira, eta nik esango nuke lauan lerrokatuta daudela ja, ea lurreko epaileak bandera txuria atatzen duenean, dena ongi dagoela eta hasiera ematea. Lauak hor da, Mate zuen, batean muituz, bandera txuria ja, lehorretik bandera txuria, argi, aztear bai da, hirugarren txanda aztear da, argi, ja! Hasia da hirugarren txanda Gipuzkoako gizonezkoen txapelketako hirugarren txanda hau, lehen kaletik Orio, bigarren kaletik Donostiarra, hirugarren kaletik Hondarribia eta laugarren kaletik Getaria. Arraunean ditugun jada, eta Oriotarrak lehen kale hortatikan segidan 20 segunduko balekoa dugu, estropada lehen kale hortan Orio berri bat, non beraien lemazaina Inigo Larrinaga, Ondarrutik etorritako lemazaina, eta barruan Jon Oleizola, Joseba Aristi, Aritz Lizarralde, Mikel Lizarralde, Martxel Aldai, Javier Sayans, Jon Urreisti, Jon Lizarralde, Leandro Salbaño, Aitzol Elu, Jokin Azkonobieta, Adur Tapia eta Ibon Arruti. Bigarren kaletik Donostiarra taldea dugu, Donostiako taldean non Arkaitz Diaz nola ez dugu lemazain lanetan, eta barruan Ioitz Orregozo, Luis Manuel González, Xabate Pastor, Iñaki Urtubia, Asier Bermejo, Mikel Idari,
Igor Frances, Endika López, Iker Eizmendi, Xabat Olaetxea, Joseneko Leibar, Iker Imaz eta Joanes Valenciaga. Hirugarren kaletik doan txeko trainerua, hain zuzen ere Hondarribiko trainerua, nola ez, Joseba Munarriz, Lemazain bezala, eta barruan doazen arraunariak hauek izanen dira. Batit Ondikola, Inigo Sagarzazu, Ibai Kamarero, Ander Legazko, Manes Aldai, Xavier Ormazabal, Beñat Egiazu, Adrianen González, Jose Javier Etxebeste, Bikendi Altza, Galder Esponda, Jon Etxaniz eta Xavier Olaskoagoa. Eta azkenik laugarren kale hortatik Getariko trainerua dugu, laugarren kale hortan non Unax Izagirre dugu Lemazain lanetan, eta berarekin barruan Iker Etxabe, Igor Gurutxarri, Jon Ander Zelarain, Iker Castillo, Imanol Izagirre, Jon Ander de la Hoz, Aimar Iragola, Daniel Aristimuño, Jokin Rodríguez, Gaizka Gorostiaga, Makin Etxaniz, Julen Manterola eta Jokin Aizpuru. Lauak hor arraunian, eta genien bezala ematen duenez txapelduna mendikan aterako zaigu, ikusiko dugu, eta lehen kale hortatikan nik uste denak ikusi nahi dugun traineru berria. Oaina aizaizkit esaten, tripulazioetan aldaketaren bat egon dela, baina egia da, azkeneko aldaketak guri etzaizkigula iristzi, baina epaiek badituztela, eta Orion aldaketak, entrenatzaile aldaketa, zuzendaritza aldaketa, arraunlariak ere beti urteroko aldaketak, eta jendea gogotsu ikusteko, ez da, Orion abertza, ea zer, eta gaur ikuste ditugu lehen luze honetan ziabogara iristen nahi dian bezala, laguntziak, nahiko parekatuta, agian zertxo baita aurrera duta Hondarribia. Zagun, 12 baja eta 17 izan ditu Orion. Asko itxun, ez da? Hori ahontziarekiko, ez da, egia da arraunlari asko daudela, iaz behontzian zeundenak, ahontzi horta etorri danak. Eta aldaketa asko, aldaketa asko izateak ez du esan nahi dena txarra denik, ez da? Eta ikusten den dugunez, agian hirugarren kale hortatik hobekin doana eta kontrolatzen aitan estropada hasiera honetan Hondarribitarrak ditugula. Hondarribitarrak izan dituzte ere baja gutxi, lau guztira, eta 6 alta, gehienak etxekoak, torri denak kanpotik, Urdabaitik Jon Etxaniz eta Fernando Ruiz. Baina hor da Hondarribiak ematen du kontrolatzen ari dela estropada. Etxean jokatzen du, 15garrena nahi du, eta favoritotzat esan dezakegu, gainontzeko txandakideak baztertu gabe. Geninago sai ikusteko, lehenengo txandan ikusi dugun bezala, ez da, San Juanek ziabogatik ateratakon egin duen aldaketa hori egia da ziabogara aurretik sartu dela, baina atera den bezala, txanda hondan, nola ikusten dugun, ateratzen dira laguntzi hauek. Eta horre bigarren kaletik ematen du Donostiarra eta laugarretik Getaria horreneko parekatzu hundi joaztela. Donostiarrak denboraldi honetan 7 baja izan ditu, 6 alta, eta Getarin aldiz 4 alta eta 3 baja izan ditu. Talde berrina, joan urterekiko Getarik talde berrina duela. Ordoaz gogoratu ezagun, San Juanes denbora indigu ziaboga hortan. 530 okerrez banago. 530 hori da, egin duen denbora, beraz oso gertu izango dute ziaboga nik uste, hirugarren etxanda honetan, lau traineruak eta hirugarren kale hortatik etxeko trainerua Hondarribia lehen postuan joan daiteke, hori guztien dugu eta hori ematen du eta kontrolatzen ari dela estropada. Gero ikusi behar, hasten danean ezer egin, hor da Hondarribi, ja Donostiarra, ja Orio eta ja Getaria. Eman dute ja beraz ziaboga eta ikus ezagun irtera nolakoa den bai bat eta bestea, zer nolako norabidea, zer olatu hartzen dituzten eta, neko parekatuta. Bai, ematezun aldeak handixeagoa ziala, baina azkenean ez zaita inbesterainoko eritu. Igual, laugarren kale hortatik Getaria kostaintzaiola biratze hori, eta gero, bai hori Donostiarra Hondarribian atzetik oso ondo atera diala esango nuke.
Oso ondo atera handia eta irtera hortan ikusten dugunez, bueno, Orio bigarren kaleruntz ematen du ari dala Donostiarraren atzetik datrola, eta hor denbora ikusi ditzazkegu bi segunduko aldea, Hondarribia eta Donostiarraren artean, 23 Donostiarra, 5-24, Orio eta 5-26 egin duena intzene ingetariak irteran, eta argi Oriotarrak bere lehen kale hortatikan bere ritmo hartu dute, eta aurreruntzen datozti. Ba, eta Donostiarra ere oso ondo, iruditzen zait bat eta bi kale hortatika, bueno, momentua aprobetxatzen nahi diala, eta Hondarribian parera iritsi diala, eta ez dakit ezaten, iruretatik zein di joan aurretik, Oso parekatuta. Getaria bai zertxo baita atzeratuta, eta esango nuke, laugarren kaletik asko zabalduta, Bueno, esan dezagun ere, lau trainer horrek lehen txandako denbora hobetu indutela, San Juanen denbora hobetu indutela lau trainer hauek. Egia esan bigarren luzean eman du San Juanek aldea nabarmenata du, eta ikur ezagun bigarren luze honetan zer gertatzen da. Bigarren luzean lanean daude traineruak, hor ikusten ditugu Donostiarrak, eta beren lehia hortan Orio eta Donostiarra. Bai, hor ikuste du, badirudi, estropada bitan zatitu dela momentutxo hontan, Donostiarra zertxo baita aurretik, orain olatuan, eta Orio, mira, olatua hartu dio Donostiak, orain Orio, eta gero Hondarribia, eta Getaria ere olatuan Hondarribiaren parera iritsita, Hondarribia atzeatzen, Eta Donostiarrak orain beste olatua, eta bai, asko sartu da Getaria ere hor laugarren kale hortan olatu horrekin, Harritzen nau, Hondarribia nola gelditu den, hirugarren kale hortatikan, honetan agian laugarren postuan etor daiteke etxeko traineru hori, baina aurrean bizi Donostiarra eta olatuak hartzen, eta oain beste olatu baten gainean Donostiarra ikusten dezakegunen bezala, eta beraien aldea pixkate aurreratzen da aurrera eramaten, traineru bateko aldea, honetan egon daiteke Donostiarra eta Orionen artean, Hondarribia gainen olatu gainean, eta aurren utzan datorrena hirugarren kale hortatikan, hemen ez dago zerra. Ez, eta ikusten nahi gana da olatu hartzen dunak, erraz gerturatzen da aurrera, eta ez bada hartzen, zertxo baita atzera gelditzen zehala, badiru nahi Oriok ez duela hartu, eta zertxo baita atzeratu dela, eta Hondarribia berriro estropada sartu dela, Bai. Eta Getaria ere atzerago ibili da. Atzean ikusi dugu Hondarribia, aurrera noain, Donostiarretik nahiko gertu, etxeko trainerua Hondarribia, Donostiarra ematen duenez aurretik datorrena, baina hori genionen bezala, bigarren luze honetan, olatua hartzen jakin behar da, eta etxekoa bakite, eta Donostiarra goain arte hala egin du, alare oso gorrean, eta Hondarribian ikuste goain hartzen nahi dela, eta Donostiarra ez, Bai, eta Getaria ere ondo, Hondarribi Getaria orain azken tramo hontan oso ondo ikusten nahi naiz. Eta gu gauden tokitik, hori ez dugu ikusten, baina... Bastarti pixka dator. Bai, jendea ere zutitu egin da, eta... baina ez. Hemen gauzak ez da bate erabakita, momentu batean ematen zuen Orio eta Donostiarra aurrera zetoztela, baina hain ematen du gelditu egin diala, eta aurreti datozena kale 3, Hondarribia, eta Hondarribia aurreti datorrela. Hori ematen du, baina ziagogatik ez daude oso gertu daude, besan da, lau traineruak eta lan erditan ikusi behar zer nolako denborak eta zer lan egiten duten. Horatu ezagun, San Juanek 10-21 egin duela, ziabogan, eta Hondarribia eta Donostiarra bere lehia hortan, lehen postu hortan, Orio nahiko gertu, lauak, esan dezaku, laua nahiko gertu. Bai, laura nahiko gertu, eta horrein ikuste dugu bat eta bi kale honetatik berriro olatutxoa hartzen nahi ideala, Bai Donostiarra bai Orio, eta... Baina Hondarribia sartzen, Hondarribia sartuko da lehen postu horretan, bigarren etziaboga hontan, eta Getariare nahiko lan txukun egiten laugarren kale horretatik. Hor da Hondarribian denbora... Ja Hondarribia, ja Getaria, ja Donostiarra, eta Orio laugarren postu hortan, ja Orio, beraz oso lehia piestua. Honetan, Hondarribia ongi sartu eta irten ebai egin duela, eta nolatadian Joseba Munarrizek gidatzen duen traineru hori, itziar? Bai, eta ziagogak ikusitugu oso azkarrak izan diala laurak, eta atera ere oso ondo indiala laurak. Getaria orain ikuste dimateu barrankatziak kostatzen nahi zaiola, hor kosta, korrientearen kontra edo
eta aldiz erdiko kaleak eta bixixiago ematen dute. Eta hori ere ikusten dugu nola idan, bigarren kalera sartzen orain. Hirugarren luze honetan, bai. Danak erdira, lau ontziak erdira. Erdia bilatu nahian, lau ontziak, bai goiz partean denet ikusi du, bastarra bilatu, eta guain hori, atxaldeko ordu bidia laia, ordu bat behar pasiak, lan zaizu, hori jendea herrialde dut. Hiru segunduko aldea, 10-17 getaria, 10-19 donostiarrak egin duena, eta 10-21 egin duen denbora izen ere hori jo. Hori jo eta San Juanen denbora berreinan, ziaboga hontan, bigarren ziaboga hontan, eta hirugarren luzean ikusi beharko, gauzak nola dijoazen, baina ematen du Hondarribia hirugarren kale hortatik, handitzen ari ara, beraien aldea Donostiarrarekiko, eta Getariak genio bezala pixka alditu inda, laugarren kale hortan, naiz eta bigarren izan ziaboga horretan itziar. Bai, hirugarren ziaboga eman bezala Hondarribiak berriro aurri hartu du, eta berriro hori joatzera gelditu da, Eta Getaria berriz, mamatezula momentu baten lehenengo ziabogan batzen gelditu dela, da ez, hor dago, eta Donostiarra ere, hala ere nik estropada laugarren luzean erabakiko dela esango nuke. Olatuak hartzen asmatzen dunak, norabideakin beak izango dula giltza. Baina orain hirugarren luze honetan, aguantatu egin behar. Aguantatu egin behar eta ea aldeak ez die handitzen, eta gero ibilbidea, norabidea izan da, ikartzeko orduan trainerua, aldea atatzen bali mazu, aukera izango zu, handikan, hemendikan ekartzeko trainerua, eta kurioso izango gogoak dakat ikusteko nondikan datozin. Azkeneko luze honetan, lemazaina, zer nolako erabakiak hartzen dituzten. Bai, ze emakumezkonen, Tolosaldean kale aldaketa horiekin, zertxo bait deskolokatuta gelditu geha, baina, San Juanek ikusi dugu, behar dena lehen kale hortatik anidula, zertxo bait bira zabalduz edo ez, eta orain, ikuste dugu, hirugarren kale hortatik, Hondarribia kanporantz behintzat oso ondo dihoala. Hala da, nahiko ongi gogoratu zagun, hirugarren ziaboga horretan San Juanek egin duenen denbora, 16 minutu eta 15 eguneko izan dela, eta lehia hontan hiru traineru ikusten ditugu, bata Hondarribia, Getaria bigarren postuan Donostiarra, eta ja zertxo atzean gelditu dana, ematen duenez horiotarra ditugu, ziar, lehen kale hortatik baina pixkate sufritzen. Hirugarren ziabogatik bigarren ziabogatik atera eta hirugarren luzea sean bezala zertxo aitatzen gelditu dira eta orain ematen du desente sufritzen egia dela. Bai, eta nik uste sufritzen diana denak, Azte eta amateko, astinduak jasotzen ideana, traineru guztiek hor kanpo alde hortan dagoen eizeakin, dagoen trapaila pixkarrekin, eta dituzten arazoekin arraunean egiteko, eta Getaria eusten, eusten bere kale hortan. Bai, eusten eta asko gerturatu da, hor. Donostiarra horrein ez dugu ikusten, baina naiz eta Hondarribia zertxo baita aurretik joan, Getaria ere eusten. Eusten, eta nola den eusten, laugarren kale hortatik Getaria, hain zen ere Hondarribiari, eta Hondarribiak ez du ematen aldeak asko handitu denik, baizik eta mantendu egiten ari dela alde horiek. Bai. Minutu bat eskaz ziabogarako, une honetan haizea zertxoak gutxiago jotzen nahi da. Bai, ala mateu, orain hemen egia da haizea badagola, baina ez da lain zakarra. Eta, hain aprobetxatu ziagogetara dihoaztia, baita ere iritsi zait mezu bat esanaz, Europako txapelketak jokatzen nahi diala orain hemen juvenil mailakok, eta, tartean dala, haizea gozategi, horiotarra, baina urkiko arraunlaria, bosgarren egin dutela Europako txapelketan, eta, behon degiela. Eta hemen zer, azelei ikusten egaren hiru traineru nahiko berdintasun handiz, nahiz da Hondarribitarrak agian zertxo eta horretik ikusi, baina bai Getaria eta baita ere Donostiarra eusten nahi zaie. Eusten Hondarribiari atzean pixkan geldituana horiotarrak ditugu lehen kale hortatik, hirugarren ziabogatik nahiko gertu, hiru untziak, ea zer ematen da. Getaria ondo, Oso ondo Getaria, laugarren kale hortatik. Ziabogan ikusten dugu, gertu ditugu, bai.
Bai, hemen daude, hor daude. Hor daude. Eta ea nor hasten den, ematen du Hondarribia hastear da. Bai. Hor da Josa Munarritza ematen. Getariare bai, Getariare bai. Hori da Hondarribita Getaria ia batea. Donostiarra ere, hortxe, Ja, bila, Donostiarra eta Hondarribia, Getaria. Eurenekoa Hondarribian alde. Eta hor da ator ere Orioko untzia, pixkat atzeatuta. Lehen kale hortatik, Orio, beraz, eman dute hirugarren ziaboga, ea guain, ze gertatzen den, ze polita gelditzen nahi zaigun, Gipuzkoako txapelketa hau, hiru traineru, segundu bateko aldea Hondarribia eta Getariaren artean, hau da, eta ardian Donostiarra, eta ea zer nolako norabideak hartzen dituzten, bai bata, bai besteak, nork asmatzen duen. Bai, eta San Juanen denbora esan, hori horrena baino hobea izan dela ziabogan, Beraz, bueno, ez deu deskartatuko bere denbora. Hala, Euskadiko txapelketarako garrantzia handiaka, datorren asteburuan jokatuko den Euskadiko txapelketa hortan, Donostian. Baina orain jokoan duguna Gipuzkoa da, eta ziztu bizian etorri nahian ditugu hiru traineru, Joseba Munarritzek argi ezagutzen duen estropada eremu hau, eta ematen du badoala Hondarribia eta nola gainea. Nola datorren, eta Donostiarrere bere norabidea hori baztakin Hondarribitarra kalean, Hondarribia sartu bigarren kalortan. Bai, eta bigarren kale alderuntz hartu duen bezala epaia ikusi dugu baita ere gerturatu dela, eta begira orain zertxo bait gehiago, bigarren kale alderuntz eta Donostiarra hortxe, Traineru erdi bateko aldea damakio une honetan Hondarribiak Donostiarrari, Hondarribitarrak badian sartzearen daude, eta olatu hartu, argi Donostiarra, badoala, eta ez da deia ingo arazorik egon. Oso gertu, bi trainer horiek oso gertu daude. Bai, orain zuzen dugu Hondarribiak zertxo bai zabaldu da, eta bai, oso gertu, eta bueno, Hondarribiak hartu du norabidea, baina hori danak hortik jo nahi, eta erabakiak hartu behar. Bigarren kale hortan sartu nahian, Hondarribia, hori ematen du bentzat. Bai, bueno, orain ja zabaldu da, ikusten da, bere kalera joan dela, ez dakit epaiak esan dion, ala berak erabaki duen, baina bai. Hor doa, lehen postu horretan Hondarribitarra hor da, Joseba Munarritza eskatzen da eman, eta bere traineruri etxean irazi nahi. Etxean, esan dugu, bosgarren izango itzatekela? Bosgarrena jarraian. 14 ditu irabazita, 15 izango zen. Bueno, hortako irabazin barko du, eta honetan aurreti dator, eta badian sartzear, unetan Hondarribitarrak, Donostiarrak nahiko gertu, Getariaren nahiko txukun dator, laugarren kale hortatik, Getariko trainerua, eta lehian Donostiarrak eta Hondarribitarrak ikusten ditugunak, hor bigarren eta hirugarren kale hortan, hor laugarren kaleruntz, pixkat ematen nahi dela Joseba Munarritzek, agian? Bai, Getaria zertxo bait hirugarrenera etorri den bezala, Hondarribiak basiran bi alderuntz hartu duen, baina orain ja laugarren alderuntz. Bai, eta Donostiarre bai, eta horiok ere norabide hartu du, bai. Bai, hori erdi aldera etorri da. Zertxo bait atzeratu da. Bai, gerturatzen nahi zaio, eta argi, eta kostatzen nahi zaio bain Donostiarrari olatuak hartzea, ez aldiz Hondarribiari. Hondarribiaria bi hiru jarraia hartu ditu, eta aldea nabarmen bi hiru trainerutan aia. Eta Getaria olatuan, esango nuke Donostiarrari aurre hartu aurre hartzear, bai. Aurre hartzear bigarren postu hortarako. Lehen postua, bosgarren asaga ematen du, irabaztia Hondarribia izango dugula, nola ez, etxean eta txagoak bai, bere zalenak irabaztear, eta lehia atzean dator, argi Getariakin. Getaria nik uste honetan bigarrena datorla. Getaria bigarrena dator. Haze bukaera egiten nahi da Getaria. Aurretikan Hondarribia. Horre Joseba Munarritz pixka gehiago. Igotzen, igo nahian eta bere irabaziko du. Hondarribiak txapelketa bosgarrena jarraian eta 14garrena bere historian. 15garrena. 15garrena, horkatu. Horretot, Hondarribia, ja Hondarribi, etxa Getaria, ja Donostiarra. Getaria bigarren, hirugarren Donostiarra, eta laugarrena hori jo, txapelduna.
Beraz, Hondarribia, ordoa, Orio, Orio, eta hartu dionen dugunen denbora, hogeita bat, hogei, horre izan ditzateke, San Juan Laguarren gehituko zala. Bai, ez esango nuke. Bueno, segida izango ditugu denbora ofizialak eta esango dugu saikapena eta haze bukaera itziar. Haze azkeneko luzea eta... Bai, Hondarribia hasieratik hasi da, bigarrengo luzean zertxo bai sufritu du, baina hirugarrengoa eta laugarrengoan nagusi eitu da txanda hontan. Eta Getaria ere atzetik aurrerako estropada, momentu batzutan atzen izan da, baina ez dute etxi eta azken luzea oso ona egin dute. Bai, oso izugarri izan duta. Baian, barreko zati hortan, 3 eta 4 kale horretatik etortzeko beto, lehenengo kale hontatik baino, hemen ikusten da ja errebotea handia dagoela korrontearekin, eta aldiz, kanpa sartu eta ateratzerako momentutan. Ari dira denbora ofizialak ematen, eta pantailan jartu izkiguten laizter. Izan ditugu, denbora ofiziala, baina esan dezakegu San Juan Laguarren izan dugula. Bai, San Juan eskadiko txapelketa. Okerrik ezean. Hain zen ere, 28 minutik jetxi dena, Hondarribia. Hori da, bai, bera izan da bakarra. Euneneko izan dira, Getari Donostiarra, Orio, 21, 79. Eta kontutan izanik, San Juanek egin duen denbora, 21-0 izan dela, favoritoak hor ibili dira, beraien estropada egin dute. Bueno, jendia gogotsu da, hola, ez da estropada uda giroa, traineru estropadak hasteko, liga hasteko, eta eta danak lehiarako daudela. Ikusi deu, ligako, denboraldiko lehenengo estropada izan dela, gauza asko daudela hobetzeko, ikasteko, eta estropada poliak ikusitugu. Hala da, oso poliak ikusitugu estropadak, gure emanaldiari bukaera emango diogu, banderan garriz, 15 txapelketa, 5 jarraia izan ditugun arrabariak, hau izan Mazabal, Beñat Egiazu, Adrian Olaskoaga. Hor ditugu arrabariak, une batetik bestera, Hondarribitarrek jasoko dutena. Txapelketan bigarren txandan jokatuko dute. Hori da ez, oraindik ez dakitela, nik uste dut amaitu dira. Eta gogoratu ezagun emakumezkoetan Donostia Orioko ontzia. Orain bandera jasoko du, beldun den demaza. Eta etxean gainera, eta hori... Azerolanak egin dituzten eta egiten mikro baina no seke bai. Dituen taldea da, gizonezkoetan, eta 15. 15, Irabazin behar dira 15 txapelketa. Bai. Eta lortu dute eta irabazi dute Hondarribitarrak, jaso dute beraien bandera, eta nik uste, arrauna gora, ez da? Bai ez? Oikusiko? Bai ez? Hor. Dana prestatzen nahi dira, eta gora, hori da. Txalo beroa eta irabazlea izan den Hondarribiarentzat, honi ere amaiera emango diogu, lagunaren irabazi duela, eta gizonezkoetan Hondarribia txapelketa. Aio! ARC eta ACT-ko estropadak, larun bat arratzaldian